proiektua ezagutuz. Eta horrez gain, puri-purian tarteari helduko diogu, hemen gurekin izango dugu eneko Iturbe aurkeztu egingo dizuegu, gurekin hurrengo hilabetetan praktiketan ariko den ikasle eta kazetaria, Imanol González Gurrutxaga zinema zuzendari ere guretik pasako da, zinemaldiaren usain eta kolore hoiei dagoeneko begirare jarriko gara, eta udako abestiaren inguruan osnartuko dugu, ze sentsazio daukagu 2025ko udak ez duela oso garbi, adierazi edo oso garbi erakutsi zein den udako abestia, eta horren inguruan ere osnartuko dugu. Piskator bai geratu da. Bai, nahi da ezin, baino, hausnarketa bintzat egingo dugu, eta akaso botako ditugunan kantuen artean, eta entzungo ditugunen artean entzuleak esango du. Niretzat hau... Batzuk badaude. Geregia da, badagola jendea udara pasatuena gehiago plazaz plaza, tabernaz taberna baino. Eta hor ere bi mundu sortzen dira. Musika imaginarioz berdinak, eta denari heltze saiatuko gara. Eskerrik asko, Peli. Agur. Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi, itzuli da, bueltan da, bigarren kafea irrati uinetatik urrun ibili ostean, gaur ekingo diegu gure irratsaioaren denboraldi berriari, eta ez da makala, zazpigarrenari, helduko diogu gaur, edo heltzen ari gatzaio, hain zuzen ere. Ongi etorri berriro gurera, denetarik topatuko duzu hemen, musika, elkarrizketa interesgarriak, bitxikeri eta xelebrekeriak, gai potoloak eta azalekoagoak, zazpigarren denboraldia da, beraz, askok ezagutzen gaituzu pixka bat honezkero. Baina berria bazara zorionak, gure onenean harrapatu gaituzu. Zazpia baita zorte onaren zenbakia, asteak 7 egun ditu, argiaren espektro ikusgarriak 7 kolore ezberdin erakusten ditu eta musikak 7 nota ditu bere eskala diatonikoetan. 7 dira bekatu kapitalak, 7 gure txakrak, 7 munduko marabiliak, 7 Euskal Herria osatzen duten lurraldeak. 7 planetak, 7 jainkuak, 7 puntako izarrak. 7 zara odolez batuak, 7 zeruak endenak. Hora, Ruper! Eta 7koarekin jolasean, agertzen zaizkigu. 7 pelikula, Bilboko 7 kaleak, Ken 7 taldea, gure herrietan ditugun 7 izeneko 10 jatetxe eta tabernak, baina tira horrela jarraitzen badugu, ez du aurrera egingo. 7 gara bigarren kafeko aurkezleak hori ez baita aldatu hementxe izango baititugu aurreko denboraldiko adiskideak. Denboraldi honetan gauza batzuk aldatuko dira, baina beste asko ez. Pakean dagoena, pakean utzi behar baita. Eta errepikatuko dugun ezaugarrietako bat irratsaioaren hasiera izango da. Ohiturak ez galtzeko gaurko egunez gertatutakoak aipatuko ditugu. Atzera begira jartzea oso ariketa interesgarria da. Tamalez, gauza batzuk urteetan zehar errepikatu egiten dira. Bart, 212 urte bete dira Donostiak iskali zuen sute handitik. Tropa ingeles eta portugaldarrek Wellington generalaren lemapean Donostiari su eman zioten frantziarrak kanporatzeko.
Sutearen ostean kale bat bakarrik geratu zen zutik gaur egun abuztuaren 31ko kalea deitzen dena alegia. Eta Donostiako errolda 5.500 biztanletik 2.600 biztanlera pasa zen. Eta urte desente lehenago, 1666an horixe gertatu zen Londresen. Sute handia izan zen Londresen eta hiriaren 80% kiskali zuen. Urte hartako uda oso lehorra eta beroa izan zen. Etxeetako teilatuak eta hormetako lastoa eta egurrak oso lehorrak zeuden, eta horrek lehertzeko zorian zegoen boluorategi handia bihurtzen zuen Londreseko erdigunea. Eta beraz, txispa txiki bat sute erraldoi bihurtu zen, uda honetan gertatu den bezala. Sua itzali da, baina sugarra hor dira. Pantaiak dio aldatu egin zara, baliteke egia izatea maitia. Sute handiko uda izan da urtengoa, Euskal Herriak okerrena jaso ez duen arren adi-adi egon gara. Nafarroako 24 suhiltzaile Asturiasera joan ziren laguntzera, Bizkaiko 55, Gipuzkoako 10 eta Arabako 6 aldiz Gaztela eta Leonera joan ziren. Egoera aldatu da, pixkanaka larrialdi aurreko fasetik alerta eta jarraipen egoerara igaro da Espainia eta maitutzat emanda faserik zailena. 83 sutetan, 300.000 hektaria baino gehiago erretira, 4 lagun hildira eta 58 zauritu. Atzo Etxauriko gainean ziritzan piztu zen sutea kontrolpean dago. Suteak mendiari eragin zion eta ez da arriskutsua inguruko etxebizitzentzat. Baina jarrai dezagun atzera begira iraiaren 1 da gaur, eta gaurko egunez duela 114 urte Japoniako lehenengo aldizkari feminista argitaratu zuten lehen aldiz. 5 emakumek sortu zuten eta Seito izena jarri zioten. Euskaraz, ikaslea, Japoniako mugimendu feminista sustatzeko balio izan zuen. Banik beste aldizkari feminista bat aipatuko dut, gaurko egunez jaio baitzen Harriet Shaw Weaver estatubatuar feminista, sufragista, ekintzaile politiko eta The Egoist aldizkariko editorea, James Joyce idazlearen mezenasa izan zen. Eta beste bat, 2012an gaurko egunez zilbaitzen François Collin, belgikar eleberrigile, filosofo eta feminista izan zen, eta frantsesezko lehen aldizkari feminista sortu zuen 1973an, Le Cahier du Griffe izenekoa. Les tromperies, vanité toute pourrie, c'est fini. Les illusions bidons, les semblants, les fictions, c'est fini. Fini. Non, mes cils sont pas longs, mes seins sont pas ronds, mes jambes sont pas lisses et j'ai des poils au pubis. J'ai pas une belle peau, j'ai du gras jusqu'aux os, mon ventre est pas plat et j'ai des poils sous les bras. Je suis pas obsédée par plaire au mec d'à côté. Efemiridei begira jartzak jendea ezagutzeko aukera ematen digu baita ere. Badakizue nor izan zen Mari Carmen Lasagabaster Padilla? Gaurko egunez jaio zen 1925an euskal erraketista profesionala izan zen. Ia 50 urte bete arte jardun zuen frontoian Amaia ezizenarekin. Eta Pakita Breto Sandueza, gaurko egunez jaio zen beraren 1927an eta pasaden urteko abuztuan zendu zen. Mendizale aitzindaria, baina baita militante politikoa ere. Komunista, ateoa eta antiklerikala. Kontrabandoan eta mugalari lanetan ibili zen. Denenetarik bizi izan zuen Pakitak, ama preso sartu zuten, aita Pasaian fusilatu zuten. Durangoko eta Gernikako bonbardaketak jasan zituen. Nafarroara joan zen eta gazte-gaztetatik nazismoaren eta frankismoaren aurkako ihes eta erresistentzia sareetan parte hartu zuen. Ondo baino hobeto ezagutzen zituen mugako bideak eta mendiak. Kantatuko dut bizitza, usteltzen espazaititza, mundua dantzan jarriko nuke jainkoa baniuntza. Euskal Herriko tristura soineko beltzen. Gaztetan, 1958 edo 1959an hasi zen mendira ateraldiak egiten, beste neska eta mutil batzuekin. Igandeetan joaten ziren Nafarroko kirol elkarteak, Klub Deportibo Navarrok antolatzen zituzten autobusetan,
Eta ezagutu zuen mendian Angel Oloron senarra. Beraiei zor diegu, neurri batean, Belauako aterpetxea. Elkarrezketa batean ea zein mendirik ederrena ea zein zen mendirik ederrena galdetu zioten, eta hauxe erantzun zuen. Binemale eta nubile dira politenak, baina niri dena gustatzen zaizkit. Ezkaba mendia adibidez izugarri gustatzen zait. Midi ere mendi ikusgarria da. Kontrabandoaren garaitik Amerikarrek utzitako material asko nuen. Eta besteak beste kanpin denda bat, 20 kilo pixatzen zituena. Horrekin joan ginen midira lehen aldiz. Besteek denda montatzen zuten bitartean nik afaria prestatu nuen, patatu purea eta azpizuna. Nik aleko mezu mendigoian, egun senti eta iuna barra, zu añadidas niloreak mendian, zu añosorik nizaurireiki bat, herri txiki infernu handi, kami hori ja ezin dut jantzi, nahi azarren badut zure berri, irotu nahi zela izteak daki. Kabio, kalperri, kasa degun denbora zerbaitan. Aizue, Zorionen zerrendere badugu. Zorionak itxasu Uriarte futbolari naparrari, Zendai aktoreari eta Ani Egno idazle eta Nobel saridunari. Eta zorionak guri beste denboraldi batez hemen arituko garelako. Gaur izango dugu gainera denboraldiko lehen berrikuntza. Gastronomia sekzioa. Gurean izango da Landerkor nago. Baskulinari izanterren gradua egin eta 2019an Mirador de Ulia jatetxean aritu zen lanean, ondoren Bartzelonako Disfrutar eta Donostiako Labe jatetxetan aritu zen, baina 2021etik Artzaken dabil. Udako abestien inguruan ere hitz egingo dugu, naiz eta kontzeptu hori desagertzen ari den. Irati Galardi Lizarraga ere gurean izango dugu. Adore proiektua jarri zuen martxan, bulinari aurka egiteko modu eraikitzaile eta ekintzailean. Eta gauza gehiago kontatuko dizkizuegu hurrengo 2 orduetan, ez zaitezte kezkatu. Baina iraiak bat du gaur eta asteleena da, hau da plazerra, ongietorri guztioi bigarren kafearen 7. denboraldira. Entzule eta ikusle zareten, oiek zuekin June Romatet Ibarguren, egunon, June? Egunon. Ondo algara? Bai, oain kamarak Urrukan. Bai. Kamara berria daukagu hemen bigarren kafean, eta, bueno, inteligentzia artifizialak dituen gauzak, jakin egin behar dela inteligentzia artifiziala erabiltzen, hori esaten digu nahi Elordi Hidalgo, inteligentzia artifizialean doktoreak, eta gu galduta gabiltza zuekin, Goiuri Ezeiz Arandi, egunon? Egunon, urte berrio. Indarrez etorri algara. Bai. Eta hizketan ari zaizuena Iñigo Asensio Elurbide entzuleo gaur bigarren kafeak 1016 du, goizak 10 eta 20, iraiak bat, gu 3 gara antza denez, baina 5 segituan ere mentxe gure mailaren bueltan, aurkatzen hasiko gatzaizkizuenak. Ongi etorri guztioi, plazerra da, segituan goaz gure txatari ere kasu egitea, ze gaur txatasutan dago, gogo zineten entzuleok iraiaren batarekin. Goizeko 10:21 ongitorri berriro guztioi, martxan gara, bueltan gara, uda atzean utzi dugu, bueno, oraindik udari teknikoki geratzen zaio gozatzekoa, baina guri udako oporraldia behintzat agortu zaigu. Egia da, oraindik iraiak Goiuri baduela, pixkate uda kutsu hori. Bai. Eguraldiaren araberakoa izaten da askotan, baina lanean hasi eta oraindik planak egin, alegia lozorroan ezkarela oraindik murgiltzen. Noski. Bueno, guk planak urtean zara egiten ditugu, urria, azaroa, abendua, edozein dela hilabetea ere, baina bai. Iraia niri asko gustatzen zaidan hilabetea da, eta
gu itzuli gara lanera, itzuli ginen. Itzuli ginen. Gu irrati uinetara, itzuli gara gaur eta izu pox-poxiko honekin. Bai, eta hementxe gure txatean hasi zaizkigu, bide batez entzuten ari gara Indabe taldearen berriz kantua, hau inoiz kontatu dizuegu, gurean egin zutela berriz kantuaren bertsio akustikoa, eta handik gutxira, disko oso atera, eta entzun izan genuen, bertsio osoagoa nola baita esateko, eta tira, hemen Imo musikatik ere agurtu gaituzte gaur saio asterakoan, Gorka Santestebanek egunon, ole dio, ta mutil berriak dauzkagu. Gustatu zait kamera hori jartzea. Bai, aizu berrikuntza bada eta burrukan dabilune, baina... Ilabetetako hausnarketaren ostean, gaur 10 gutxiagotan erabaki dugu, kamera horrek agian horre behartzuela, Gorka. Gustatzen zaigu. Zerbait aldatu ez dela esan dizuegu, gauza batzuk ez direla aldatu, eta ez da aldatu guk beti, egia kontatzen dizuegula, naiz eta nolabait gure profesionaltasuna ezpaian jarrote dezaken, baina streamingaren kamera horren posizioarekin ez du denbora gehiegi garo, zer esango dizuegu. Hor azkeneko kontua izan da, eta June Romateti bar guren hortxe imaz delanetan ikusi zaitugu, bai. Buelta gadak ematen egin ez, Juri, pixka ikusteko. Bai, baina... Bauaz, pixkanaka, bai. Nire maite duta da, dio Gorkak, uztailean festarik festa ibili naizela eta abuztuan berriz Galizin. Ze ederra Galizia. Zu golagarroa janduzu Gorka ja urte guztirako, Aste honetan postala jasoko duzue. Ados, Gorka, eskerrik asko, bai, entzuleok maite ditugu postalak, badakizue. Batzuk postal kolekzionistare bagarela, eta beraz, zuek bidali eta guk hemen gure laborategiaren desmadrean, azkenean kokatzen joaten gara postalak eta gutunak eta bestelakoak. Indujai Teatrok, aupa ekipo ongietorri denboraldi berri honetara maite zaituzte, eta Mai Gorostiaga muixu eta besarka handi bat bueltan, gure parcerito partikulararei kontatu beharko digu, ostegunean nolako izan den Kolombian ipuin kontalari biltzearen esperientzia hori. Indiokerrek, egunon gaztiak, ongietorri lanera kamera berria, bai, nik maite dut goizetan berriz ere zuekin hastea lan jardunaldia. Pozten gara eta bide batez besarkada bat gaur lanean hasi eta entzuten ari zareten guztioi. Lanean ari espazarete eta entzuten ari bazarete ere, besarkadak tenontzako. Naiz eta kostala kostako lagunekin ederki hasi eta opariak jaso, ez da berdina. Kostala kostako lagunekin ederki bili ginen gu ere, udaran eurak entzuten eta baita eurak bisitatzen ere. Nekane Altzelaik egunon ekipo ongietorri pila kargatuta zatozte? Gutxi gora bera, nik esango nuke pilaz ondo gabiltzala. Gaur behintzat, gero... Etorriko da txakalaldia, izaten da iraiaren lehenengoko kurtso hasierako indar hori. Nik kamera aukiko dut bihar naizeko oparia, egia da, Gorka Santestuanek irabazi du kostala kostako kamaretako bat, ez bi kamara ziren, kamaretako bat berarentzat izango da. Merezita, entzule fina da Gorka, naiz irratiaren saio guztietan. Entzule zeharkakoa, transversala, esango dugu. Aritzalkubilaren antzera, zein? Lagun berriak. Ez du aritze Alkubiaren antzari. Kamera honekin koreografiak pixka bat galtzen du, jeje. Izan da momentu bat, nun... Ni desagertu naizelako. Adimen artifiziala pixkate dantzan jarri zegun. Nik uste dut hori konponduko dugula. Eta berriak dantzan zer, lasai, segituan erakutsiko diegu, baina oraindik denbora pixkat utzi beharko diegu. Tadeu Urkola Lorentze, uste dut, Kanaria irudetatik, entzuten ari zeigula, dio. Koreografia ederra, bai, berriak pixkat flipatu indute. Lander Kornago eneko iturbe egunon bioi. Bueno, mikrofono hori pixkate urbildu egin marko dugu, ondo kokatu zazue. Batetik aurkeztuko dizuegu, aurkeztuko dizkizuegu pixkanaka, baina maite duten tartean murgilduko gara, eta hortarako Landerretaneko pentsatu beharko duzu zuek ze maite duzuen, oso espazio orokorra dau, baina gu hasiko gara, eta horrela pixkate kokatuko zarete, kokatu beharreko giroan. Romatet, prestatu alduzu zure maite duta. Bai. Ze espero zen, beste no maiterik hasiko nintzala? Juri ditirako zen nion, lasai potxoka. Lehenengoa. Ze kamiseta guapa. Bai ez, eta atzean potxoka baten ipurdia duka. Oso guapoa. Eta kolore, teia kolore esan daiteke? Bai, hola da. Eta gainea da, oi hartzungo neska batek egiten ditu, eta diruaren irabaziaren zati bat inurri elkartera doa, orduan... Iraiaren 13an gainera festa potoloa du inurri elkarteak, izan inurrik, eta, mendik besarkada bat inurri guztiei. Konta iguzu zinen zure maite duta? Ez da oso zaian ere maite duta, kontuan hartuta, bai nik irailak batean gaur hemen saioa egingo detela, baina ni 3an banoala kanpora, eta bada bidaia bat aspaldi egin nahi nuna,
Eskoziara noa, bai, Highlandsak eta Edinburgo bisitatzera, eta hori da nire maite dut, prestatzen ibili naizela, ia hilabete batez dena ondo ikusteko eta ondo gozatzeko, eta izugarrizko gogoa dukada joteko. Eta ze gertatu zaizu Harry Potterren trenarekin? Gaur goizean, atea zaitela TikTok bat, han ezakien antzatan dago biaduktoa pasatzen dena trena berez. Eta juteko gogoan eukan, orduak oso zehatzak dira, eta hasi naiz behiratzen, aber ze ordutan pasatzen zen benetan zehazki ondo ikusteko. Eta jartzen du batetik bostera ez dela pasako. Suertez, badauzkat tarteren bat juteko beste momenturen batean, baina nik lauean juteko asmoan eukan eta gaur irakurtzea batetik bostera ez dela jungo. Eman dit, hola minitak ikardia bat gaur goizean, baina Gaixua, gainera, nik irakurri TikToken agertu zait, baita ere. Aurreko egunetan, jendea joan dela ikustera, tren horrek daukan alde erakargarri nagusia da lurrunezko tren bat dela. Bai. Orduan igarotzen dela, leku zoragarri batetik eta lurruna ikusten duzu eta orduan da, oso tren ikusgarria. Egun hauetan diesel tren bat ibili da. Eta orduan ez lurrunik, ez Eta pixkat AliExpressetik eskatzen duzuna eta etxera irizen zaizuna, ez? Eta trenetan adituak direnek esaten zuten, baina diesel trena oso berezia da baita ere, ez dakitze da diesel YR berreunda iru ez dakitze motatakoa, eta ez dakitzen bat kilometro egiten ditu, eta baina, publiko orokorrarentzat, zuk ikusi nahi duzuna da. Tren Jakobita ikusi nahi nun, hau da, lurruna botatzen duna. Lurruna botatzen duen trena. Orduan, atera kontuak. Espero dut ikustea. Bestela berriro voltatuko naiz, ez da arazo bat. Goiuri zina zure maite duta? Zade pixkat, nahi nuen galdera hori egidea. Eske, asko dauzkat. Joantzea pilatzen udaran? Bai. Eske, aizu, nire maite dut nagusia, astere oso orako badauzkat maite dutak, eta gaur nola ikasturte hasiera den, ipatuko dizuet, nire maite dut nagusia dela aurtengo udan enaizela Euskal Herritik atera. Eta Euskal Herrian igaro ditu dela oporregunak, eta horixe aldarrikatzera nator, naiz eta ni naizen aurreko urteetan Mexikora, Tanzaniara edo Tunisiara joan dena. Baina aurten hemen geratu naiz eta izugarri disfrutatu dut eta aukera izan dut inguruko herriak ezagutzeko eta ezagutzen ez nituen proiektuak eta planak eta denetarik dastatzeko eta disfrutatu dut, naiz eta nire lagunek esango duten, Goiuri, nahi isilik, segurako tabarra eman duzu oporren kontu honekin, baina egia da azkenean hemen geratu nahi zela eta disfrutatu dudala eta horixe aldarrikatzera natorze oso txoko politiak dauzkagu Euskal Herrian eta batzuetan pentsatzen dut, agian Donostiko portutik pasatzen ari naizenean esaten dut, hau ez balitz Donosti, eta edo ni banintz ez dakit Bernakoa ze gustora etorriko nitzake ni oporretan hiri honetara. Ze ederra den, eta ze argazki zergatik egiten duzu barre. Tontoa. Imaginatu, portutik jun, eta hortxe akerbeltzi ikusiko luke, taberna. Pentsatuko luke Bernakoak bia hor taberna. Haure ez taldatu entzuleok, txiste txarren klubari ongetorri emango diogu, Julen Goiko etxorpego zuntzuten eriko da etxetik eta pentsatzen Labana nunduen niri lepoan sartzeko, baina tira. Julen parrezangoa, Labana nik sartuko izut. Iñaki Carreterok idatzi digu, zuek lanean eta ni oporrak hasi berritan, baina zuen alboan beti, gora Iñaki Carretero eta gora gure ipuin kontalari guztiak. Baina Goiuri ari zinen kontatzen hori portutik paseatzen Bernako bat balima. Ez kanpotarra banintz esango nuke, ni hiri hontara etorriko nitzake oporretan eta gero nik pasatzen du Donostitik eta ez dut sentitzen oporretan nagoela, baina aizu, gure txokoak ezagutzea, hori dela nire aldarrikapena eta baten bat egon balin bada ni bezala xe bueltaka eta ez dakiela nora joan edo diru kontuarekin kezkatuta geroz eta garestigoa da oporretan joatea, etxean geratzea ere aukera dela izo. Bai,
Donostian kafe hartzea ere ez da merki ateratzen, baina bai, aukera hortxe dago. Ba nere maite duta, pentsa, bigarren kafearekin lotuta dago, atzo igandea zen eta Kayak Basque Countryko lagunek, badakizue hemen izan genituen, Hondarribian kokatuta dagoen Piragua inguruko enpresa zoragarri horrek, ikastaro bat antolatu zuen urbizitan nolabait astapenak egiteko. Lehenengoz, urbizitan murgiltzen den horbaitentzako, Bidasoa ibaian, nahiko girola saian, eta hortxe. Eta hurbildu nintzen eurekin goiz pasa egitera, eta lagun pare bat banituen gainera ikastar hori egin bartutenak, eta guazen aruntza, pixka laguntzera, eta bar. Eta antxe euretan, momentu lasaiagoetan, izketan nahizu, eta zuek nungo azarete, eta dulantzikoak, dulantzikoa zara, baita, badakizu non dagoen, da nik, hombre, a ber, dulantzi, ez diazu, ez dakitze lekutako auzo txiki esan, ez? Netzako dulantzi nahiko herri zaguna da. Esan nion, alegria dulantzi, ez? Bai, noski, bai. Eta nola dakizu da, nik, hombre, ez dakit, Trenak esaten duelako. Train bound for Vitoria Stage. Next station, alegria dulantzi. Zu asko jutez dela da, Gazteizera azken aldian. Baina, pixkatorre hasi ginen, da nik, Tolosatik Gazteizera bidean antxe dago, nik ziklismoan ere lehiatzen nuen ingururretan, Araian, Eginon, eta, ez dakit hori agurainen kontzertuak ikusi ditut, eta zuek kuadrilla hor bertan izango duzu ez, kuadrilla badakizue, pixkate eskualdea edo, eta nola baite aguraingo horri eta lotuta, eta bar, eta Piraguan, eta itxasuan zerbait, eta gero lakuan, eta hor gainera, leguti hori gertuko ez, eta gertuko Garaio, Garaio, Garaion, eta geratu zaidan horrela begira, eta nola Garaion, danik, sorgingunea, eta ezagutzen dezu Garaion, danik, bai, eta aurrean zijoan, beste neskat, Alazne! Ezagutzen duela, Garaioneko Alazne ezagutunen atzo, hainbestitzen dugu Garaionen inguruan, bertako kideetako bat gurekin ari zen Piraguan jaisten. Eta, goiuri, hemen dator maite duta, Alaznek baiestatu zidan internet konexio ona badutela, eta bigarren kafea egin dezakegula Garayondik. Osondo, zoragarri. Iñaki Carretero, entzuten ari bazara, apuntatu, Garayondik egingo dugun saio berezi hortara, hainbat ipuin kontalari gonbidatuko zaituztegu eta antxe, gainera Carreterorekin gauz askotaz hitz egin daiteke, zen txakurez hitzaiare bada, eta gauz asko dakizki Carreterok. Beraz, hori xedan ere maite duta. Ask her why she cries so loud. 10:34 minutu Julen Goikoetxe Arbegozto dagoeneko manifestatu da. Digestio zailekoa aurrenekoa, dio. Aurreneko txistea. Digestio zailekoa zan, bai. Baina, nik enuen esan nahi. Baina barragureari ezin izan dioteldu. Eta orduan goiuri gorpega ikusi dit, eta atzera bueltarik gabeko egoera batean murgildu gara. Nere errua izango da. Nik ez hori esan. Ados. Baina, ardura puntu bat. Eneko Iturbe, egunon? Egunon. Urbildu mikroa pixka gehiago, A ber, hau pixka bat hola berago jarriko dugu. Ez da. Hor. Loto azpiko hori, ez dakite noiz askatu dugun, hori eman buelta beldurri gabe, bukatzen dela, hori hemen. Zina zure maite duta? Nire maite duta da, udaran lanitea deskurrituet. Udaran 7 egunetan lanitea, espezifikoki. Eta egia esan, ondo guztua egon naiz pentsatzen gorre izangoa, o koste ingo zait. Eta oain, kostatze zait denbora libre eukitzea. Eta denbora libre hori kudeatzea, adibidez. Eta oain, posta sentitzet, okupatu da baldin banao, edo lan aite baldin bat. Tiponek esplotatzen nahi dugu, Juri. Jarriko dugu lanean, Jarri dugu lanean dagoeneko. Gehiagirez. Ni laixer mudantza bat egin beharko dut, ze alokairuko kontratua bukatzen zait, eta lana gustatzen bali bat egin du. Zure azkeneko mudantza Julen Goikoetxea, Imanol González Gurrutxaga, Janiri Arantzabe eta Laubok egin genuen. Bai, egia da. Eta Juan Jok, zure aitak. Bai. Eta berriz ere mudantza daukagu? Oraindik ez, hilabete batzuk falta dira, baina gokituko zaizue bai. Nik belaunakin ez ditut pixo bat. Bueno, vale. Baina June, bakizuz egin dezakezun? Nik animatuko. Utzi behar den etxean, edo iritsi behar dugun etxe berri hortan, bai.
Pastela egin. Txokolatezko galleta batzuk prestatu. Dale. Gaietak utzi behar den etxean, ez? Hola usai honakin sartzeko ja etxean. Hori da, bai. Jun erromateten... Dago jurin etxean gaieta usaia egoteko. Zegoixoa. Jun erromateten gaietak dira, uste dut, munduan egiten diren gaieta honenak. Bai. Benetan, Da, June ekarri gaietak, lehen, ez? Hori izan da, ez? Enuen horrela esan nahi, baina... Bueno, horrengo bi astetan, ez? Ikusiko dugu. Hori, denak lanera. Gure txatean dio Iñaki Carreterok, niregatik prest, garaionetik 2 kilometrotara bizi naiz. Carretero, apuntatuta zaude. Berriro mudantza goiuri, joño, dio indiokerrek. Ez oraindik ez, hilabete batzu falta dira. Alokairuan bizitzearen kontua holako xea da, batzutan kontratuak eta bukatu egiten direla. Ai, ama, tira, eneko iturbe gurekin izango dugu urrengo hilabete hauetan, hemen txibiliko lanean, ikusentzunezkoan, irrati uinetan eta guztian, eta joango gara beran gehiago ezagutzen, baina gure berrikuntzetako bat, Gorka Santestebanentzat, mutil berria dago bulegoan, horrela adiraziko luke berak. Lander Kornago, egunon zuri ere? Egunon. Bueno, gure sarreran zertxo baite aurkeztu zaitu, sekretutxo batzuk kontatu ditugu zure inguruan, baina zure sekzioan murgildo horretik, zure maite duta entzun nahi dugu. Ni bi esango iztu. Bi, oso, no? Nekan prepauta, baina bain bi esango iztu. Katapun, horrela itorri barda indarrez, bai. Eta uste, ekarri pentsautan ekana, bigarren postu gatuko ala, lehenengo eta uste garrantzitsuna dela zuen hasierako dantza ikastea dela. Ez egin iteko hasieran, karagarria eruditu zait. Eta bigarrena, beste batzu bezala, bani baita Euskal Herrian naiz, udara osoa, ez bidaiatzen eta disfrutatzen, baizik eta estresan bidaia kubeatzen neon naiz, así que ni azaron dakat prestauta 2 asteko bidai bat Tailandiara, retiro espirituala eta gastronomikoa, mobila itzaltzekoa, eta ez dut inor ezautzen. Wow. Ze plana. Urte osoa da bakia prestatzen bidaia, noa juntze egin ze ezin zetan, eta baki gogo batzu ja. Beraz, bidaiak hola prestatu zalea zara, pixkatia etxetik gauza batzu bintzal lotuta eraman zalea. Baita ez. Normalen oso urrutia jute bali manaiz, bai, bazparare. Eta dependez, zel urralde eta jute bali mazara ez duzte, igual. Bintzazo ze prestatuta dola. Baina generalen improvisatzea da, a ber, ke pasa. Bila, gure bidaiari kutxunetako bat, Josu Iztuetarekin atzo aritu nintzen, eta gaur usteiat lehenengoz koltsoi batean ingo ditelalo azkeneko 7 astetan. Jo? Hostia, Iztueta bere 60 ez da gizen bat urtekin, ze atzo jaiotakoa. Ez da Josu Iztueta, Frantziatik, iparradetik beraz, etorren biziletan ez da izan bat aste ibilita gero, eta norbaiten errukia piztu eta koltsoi batean lo egingo zuela. Hori ere laister izango dugu gurean, eta bidaien inguruan ere ostiraletan entzuleok jarraituko dugu osnartzen eta ikasten gure bidaiari kutxunenekin, eta kasu gure bidaien batzuk ere kontatuko dizkizuegu. Goizeko 10 eta 39 minutu diren honetan, saioan horrelako estopango bat egingo dugu, eta bagoaz aurrera, eneko iturbe gerora izango da gurekin, puripurian tartean bere gomendioa entzungo dugulako, beraz eneko gerora arte, eta entzuleok segituan izango gara zuekin. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Entretenitzen gera birote balde, frenorik gabe, taula pandera, norabiderik gabeko dela, batzutan negar bestetan algara, dudan egunaren arabera, goizero, batzuetan erota bestetan bero. Esandakoa, Lander Kornagorekin gastronomiaren inguruan ariko gara urten, tarteka gurekin izango da, gai askori helduko diegu, baina nik ezertan hasi baino lehen, eta dagoeneko aukeratu dugu, kantu hau, zure sekzioaren sarrera modura, salda badago, miruaren kantua, Lander Kornago, salda egotea bada, taberna edo jatetxe batean, horrelako ezaugarri on bat. Salda baldin badago, seinale ona. Beti on behar, salda. Beti on behar. Egozin lekunta junto baldin batzea, beti salda on behar. Hoi, kalidadezko puntxoa da. Hori da, ez? Bai, balin badago. Hoi, balin badago esatezu, bale, hemen ondo gabiltza. Hemen ondo gabiltza. Santa Mañako feste parako, motoziri txigera lokatzez lepo.
Tira, Lander Kornago nor den eta zertan da bilen aztertzen hasi beharko dugu lehenago, zeguk lehen xetasun batzuk eman ditugu. Lander, baina nola aurkeztuko zenuke zure burua? Ez dakit, sukaldari den hitza, gastronomo den hitza, zein den hitza? Sukaldaria. Zizazu beste azertu guztian sukaldaria. Sukaldaria zea. Eta beti zagonez. Ondo, hori da, deklarazio on bat. Bueno, nola baitez... Txen, eta sukaldaria zinen sukaldaritza ikasi aurretik? Bai. Baita. Noski baiet. Eta etxean sukaldaritza dastatutakoa edo sukaldaritza bizitakoa zara oso? Bai. Txikitatik tokatu egin da? Bai, tokatu eta bai, azken familia urte askotaz taberna bat eukio hemen Tolosan, orduan ba. Beti izan da ostalaritza hoi tema, etxeko tema. Beti, orduan txikitatik izan da. Pentsa, nik bere gurasoen eta taberna hortako janari askotan dastatu izan dut, baina deskubritu nuen Lander Kornago arekin lotuta zegoela, beranduago. Enuen lotura hori egin duela gutxi arte, eta bai. Esango nuke, han tripakiak egoten zirela. Eta hori niretzat bada beste ezaugarri bat. Salda bai, baina tripakiak dituen jatetxe batek ere erakusten du kalite. Kontuz ez, tripakikona jateko, ostia, zaila da, Zailagoa. Bai da, pixkat, ez dakit tercera gama dan kontzeptua, baina erdi eginda ere taberna batzutara iristen dira tripakiak, ez? Asko. Bai. Ba, azken, gauza denbo asko bazula gauza egiteko. Batzutan, horarioak eta denak kuadratzeko, batzutan jatetxe dago taberna oso txikia baldin bada, ordu asko, ja. Eta ordu batzutan zaila da. Eta da orduan dare kinta gama hoi, handezuna, produktu asko, indadarela, eta pixka behotzea da dena, baina ez da berdina. Ez da berdina. Gero egia norberak errematea materakoan asko alda ezakela plater bat. Bai, baina notatzea, asko. Bai, ez? Bueno, Lander, nortzaren, zertan aritzen zaren, esan dugu, sukaldaria zara, baina sukaldaria ez da bakarrik lapikoan aritzen, hortan ere bai, baina hortik haratago ere aritzen zara. Hoi da, ni baintxo bertan hartzaken nago lanean, pixkat kreatibitate zentroan, ja 3 urte damazkit han sartuta, eta pixkat ite deu kreatibitate da pixkat berrikuntza horiek, ikerkuntza horiek ite jatetxean. Zein da zuretzat arlo gustokoena, nola esango zenuke sorkuntza prozesu horretan gustora zabiltza, sukaldaritza tradizionalagoan ere bai, nondik ikusten duzu zure burua? Zaila definitzia, azkenen gure egunen zehar beti ikasten gabiltz, gauza beri ikasten gabiltz, orduan pixka zaila da, hoi dena zoz esatea, guztatezait tradizionalagoa, oez, pixka zaila da, hoi puntu egaratzea, ez, azkenen nola, egunero gauza berrik ikusten aizabe, igual aste baten zare super tradizional, urrengo asten zare super asiatiko, bendik bi astea zare Sudamerikako ez da ize gastronomikin bueltaka, orduan zertan jarraitzea zaila da. Hoi lanean, geho pertsonalki gute malin manaiz bazkaltzea oso zeba, ni tradizional asko gustatzen. Ados, aipatu duzu pixkate innovazio edo deskubrimendu esparru horietan aritzen zaretela, nondik nora egiten da ikerketa bat? Badirudi, ezagir entzuleak pentsalezake, gauzak mugatuak direla, baina noski, goi mailako sukaldaritzan, badirudi ja mugarik ez dagoela ez? Ez, oantxo bertan ez. Oso zaila da trazatzea nondik norakoa dan kreatibitatea, ze kreatibitatea ez da linea bat zure lanean, baizik eta gora, bera, ez da inbolta, da oso enrebesauta da kreatibitatea. Orduan, esatea nondik norakoa da pixka zaila da. Zu azken kreatibitatea egiten izanen sukalden edo zein arlotan. Zure inspirazio puntua aldatzen jutea eta nahizun lekutatik hartzakazu inspirazioa, ez bakarrikan sukaldea edo beste arlo batzuk. Zer da zuen laborategian topatuko genuken gauzarik arraroena? Hostia. Zuek, lantaldea. Segurazki lantaldea. Ze, pentsatzen dut, imaginatzen dut, nahiz egon, inoiz bertan, baina egongo direla kaxapila bat, eta kutsatxoak, eta kutsatxoetan gauza elementu asko, eta... Gudazkau
1.400 kutxatxo ezberdina, espezie ingrediente ezberdinekin kokauta, eta hoi erabiltze dugu pixkat, inspirazio baita batzutan, puntu hori hartzeko, baina baita batzutan ez dugu erabiltzen, da pixkat informazio asko ukitzeko puntu bat, gutzako momentu baten erresa dela hartu, pixkat gozak berrik ikusi, probatu, eta holako, baina azkenen hor dakauna da sukaldetxo bat da. Ez da bai dakola makineri bat pixkat, pixkat diferentia dela, bai destiladora bat, ez da pixkat behar dezuna mundu hoetan, baina azkenen sukaldetxo bat da. Sentitzen duzue presioa, goi mailako jatetxe bat da, goi mailako jatetxe gehiago ere badaude Euskal Herrian, eta bereziki Donostian eta inguruan, berrikuntza, gauza berriak eta gauza arraroagoak eta sorpresa eta horrelako elementuak jarri behar ditugu, ze jatetxe asko gara eta etortzen direnak horrela harritu egin behar ditugu, badago presio hori. Alde batetik bai, ze azkenen zure lana da, orduan ez dalin bat egiten da zure lana gaizkitena izalako, baina baita presio asko dakau, azkenen jatetxeak 100 urte baino gehiago dazka. Orduan, klaro, dakazu jatetxe bat, historikoki oso potentea izan dana, eta igual mai baten dazkazu 4 generazio ezberdina. Orduan, 4 generazio oitako atraktiboa izan behazu. Osa, erakargarra izan behazu 4 generazio oitan. Da, hoi oso zaila da, hoi batzutan oso zaila izatea. Behin entzunion Juan Maria Arzaki, berak zeukala sentsazioa Arzakera jatera, etzela, bagien beste jatetxekin alderatuz, etzela inbeste turistak datoz, baizik eta bazegoela asko bertako jendea aurreztu duena bertara joateko, ospakizunen bate egiteko, edo, haian beste jatetxe batzuekin alderatuz, bertako jende gehiago joaten dela. Zuk ere sentsazio hori daukazu? Bai, ez gauza da, asko gerta ez eguna baintxe bertan, ikuste guzu beste jatetxe batzuk egin zeiten, da bai, nire uneko 85 atzerritarra da, batzuk uneko atzerritarra da, eta gure kasun, gehien bat asteburutan, bai bezero lokal asko etortzen. Jendea aurreztu gula, da, hemendikan baki baten badega postu bat galdu zen. Batekin aterako zala gai hau. Goiuri ez izan dia. Eta, aportu bat galdu eta hemen gare bazkaltzen, kuadriakin etorri naiz, eta kuadria amakiu urte osoa dirua gordetzen, eta azte buru baten etorri. Bai, guk, entzule batzuk jakingo dute, honezkero, baino egia da, Inigorekin apostu bat egin nuen, galdu nuen, eta oraindik, ordaintzeke dago. Bai, ordaintzeke dago, eta postu horren ondorioa da, behintzat biok joango garela Arzakera. Hori da, ezingo dugula inoiz kontatu, zein zen apostuaren oinarria. Ez dugu kontatuko irratian. Entxe, irratxa honetan dena kontatzen dizugu, baina muga batzuk ere badaude, hau ezingo dizugu kontatu, Lander Kornagok badaki, baina ezin dugu hau publikoki kontatu. Hori da. Beraz, baina bai goiurik zor dit Arzaken bazkari bat. Hori da, baina behintzat, ez dut galdu apostu eta zu joango zara eta nik ez dut gozatuko. Ez. Hau da, apostu galdu dut, baina ni ere joango naiz eta nik ere gozatuko. Ni joango gara, gozat esango dizute. IPC gora doa eta menuak gero eta garestia bat dira. Arrazi da, gaur, Ni presa bango nuke. Egia da, bale. Laizter joango gara, Zuk ikusi. Zure alboan, beti nabil tranquil. Ordan gurean edukiko zaitugu aurten denboraldi honetan eta gastronomiaz hitz egingo dugu eta gai asko landuko ditugu. Entzuleak zer topatuko du sekzio honetan? Hoi zangoan momentu bat gastronomiataz hitz egiteko pixka bat, ez? Batzutan igual sukaldari hitz egiten godeu, beste batzutan gastronomi notiziak berri batzuk kontatuko iteu, eta pikatola gastronomia mundun lotuta darena enbat gaia ikutuko iteu, ez dena sukaldari hitz izango, astero ez dugu errezeta bat emango, baino, nik uste gastronomi arloan gauza asko darela oantxe bertan, da gastronomi mundua asko muitzen nahi dela, eta uste gauza asko kontatzea azkaula, da uste
irratxeo politxa gira da gaula hemen. Dudarik ez dugu, baina gu jatun ona gara. Bai. Zu sukaldari txukuna? Bai. Hemen Lander Kornagoren aurrean hau esateak errespeto ematen du. Nik egiten ditut, egiten ditudan platerak egiten ditut. Baina bai, oso parrilla zalea naiz. Bai, arte ikatzarekin soziedadean. Oso zaila da. Parrillan hona izatea oso zaila da. Parrillarekin, bueno, arituaren arituz moldatzen naiz. Txuletak erretzen eta bestelakoak, eta porruak, eta oiaskoak, eta ikben parrilla pizten dudala dena balio dit parrillan. Dena barrua, dijo, bai. Bale, horrelako kontuetan ibiliko gara. Sekretutxo batzuk ere kontatuko dizkiegu entzulei, esaterako, ez dakit trukotxo batzuk badaude, hau edo beste ez gertatzeko. Gero hor badaude mito batzuk, edo mito ez direnak, ez salda egiteko oiaskoa baino oioa hobea dela, eta horrelako kontuak hori horrela da, Lander? Netzako bai. Beraz horre, betiko legeari pixkat oioaren... Bai. Mito batzu badare bai diela oso osatezura. Ostia, hau siniste balin bazu, igual psikologa bazu. Bai, maionesa hilekoarekin moztu egiten zaiela emakume izaterako, ez? Horrelakoak. Horrelako gazak esatezu, ostia. Igual hoi siniste balin bazu, igual... Zure arazo bakarra ez da maionesa moztu. Zure bizitzan. Pixkat Landerren intentzioako ulertzeko. Hau, galdera zaila ingo dizute, baina erantzun egin behar duzu. Imaginatu, datozela oraintxe bi spairu lagun, atzerritik, eta esan dizu, Lander, bagoa, zaino berandu iritsiko gara, eta joango gara faltzera, da ez nik etxean edo, soziada daukazun, etxean edo, prestatuko dizu eta faria. Zin izango litzateke, zure, pixkate, sota zaldi errege, zure basiko bat, horrelako egora baterako. Eroxa. Ondo, ba. Mia saltxan patatakin. Ara? Mia saltxan patatakin. Oh, yeah. Begira. Acierto beti. Beti, jose ona, Baino, jende batzu esan gabe mia dala. Claro. Miskinak direlako eta ez dutelako nahi. Jende batzu igual, tripakekin berdinak. Esate jozu da esatu, ostia, zenazka. Pratu zaz, pratu genen da esatu, ostia. Bai. Eta gero esate jozu, hoi tripakia da. Eta esate jozu, zenazka. Bai. Gustatu zaizu, bai. Eta kulturalki ere, segun nondi datorren jendea, mia ez da oso produktu erreixa. Bai. Azkenen kulturala. Bai. Azkenen dena kulturala da. Bai, ikasitakoa da ez, batzutan logikaren aldetik pentsatzen hasten balin bazara, zer ez dugun jaten eta zer bai, gian ez dakit itxasoko hainbat gauza jaten ditugunak lurreko animaliak balira eta ez itxasokoak, ez genituzke jango. Eta beste leku batzuetan igual ez dituzte jaten, bai, oso komponente kultural oso garrantzitsua dauka jaten dugunak. Baizegia, krustazioekin eta dendena jaten dugula, ez? Eta ostra oso preziatua da, eta lanperna zer esanik ez, eta beste leku batzuetan adibidez, ez da inoiz jaten, adibidez, ni lehengo azaron Japone honitzen, bi aste honitzen baita handikan, eta han adibidez jatzen zuten bakaiun esperma dana. Begira? Eta guk hemen zinezkoa, jendei jute bueltatu nintzenen, bakaiun esperma jaten dezu. Eta han delizioa da. Eta da gauza bat sagratua, delizioa haientzat. Dena kultura da, azken. Baita guretzat hemen ez dakit barru beguztik, ez? Badago, eta bueno, Espainia erdialdean akaso gehiago, baina tripakiak aipatu ditugu, baina gibela, giltzurrunak, bihotza, birikak, horrekin egiten diren platera horiek, asadura, eta kaskeria, eta horrelakoak, horiek hainbat lekutan aipatzen dituzu, eta jendeak flipatu egiten du. Atzea gotatzen duena. Mia saltxan batatekin, Ui, ezken nola espero. Ikasturte honen amaieran, pixka bat sukaldari hobeak izango gara, trukoak kontatuko dizkigulako, jatun hobeak izango gara, gauzak deskubrituko ditugulako, eta oroar jakintxoagoak izango gara. Duari gabe, baina bigarren kafeak jakintxoago egiten gaitu, hori horrela da. Gure kolaboratzaiekin asko ikasten dugu, eta gero bizitzatik bat doa asko dakinaren planta egiten, baina da, batetik eta bestetik ikasi ditugu gauza txiki horiek den ez dugu barneratzen, baina gauza batzuk bai. Nik beti esaten dut dena gustatzen zaidala. Baina, akaso Lander Kornagorekin denboralian deskubrituko dut, guztuko ez dudan zerbait. Baina, erreixa, denboraldi bukaeran, soziedade baten jartzen.
Beak sukaldatzeu, eta jazta, beste kasiun. Beira, indiokerrek txatean jartzen du, bida, mizkina den norbait guztiz korto zirkuitatzeko, karakolak txipiroi tintakin. Dela, ez, jateko arazoak ditu norbaitentzat, gehiegi, ez? Karakolak alde batetik, txipiroi tinta, bai? Ostra, oso plater. Lenguan indiokerrek, egia da indioker gauzat esango dizut, eskertu nizun. Baina, ordu batetan, bialtze argazki bat, garaizara karakola jatera etortzeko jartzunera, eskertuta dago, baina bada pixkat gonbidapena, gonbidapen ezaren itxurakoa, ez? Pixkat ja, berandu xamarrean. Tolosa hoi hartzun, dadukazu ordu erdian, ordu bat erditan, baina nesitaz. Bai, kontua da, nik orainik lanak nituela bukatzeko, eta arratsaldeko lauetan bilera nuela hemen, eta orduan zan pixkat, junda. Aitzakiak indio. Bai, bueno, indioker urrengoan karakolak probatzera joango naiz gustor asko, zeni oso karakol zalea naiz. Ere aitortu behar dizut. Hori ere beste kontu bada, karakolak Euskal Herrian, badidez, gure inguruan Tolosaldean oso aste santu giroarekin lotuta daude, baina Araban esaterako, San Prudentzioekin esango nuke, ezta? Bai. Hori da. Eta beste Euskal Herriko txoko batzutan, ez dakit, baina hor badago ere lotura xelebre xamar bat, ze karakola atera, euri ostean ateratzen da, eta hori urteko gara izberdinetan izan daiteke, ez da horri lotutako ohitura bat, beste nomaitetik datorkigu. Ez, ontsa ez nizut esan nordik handanto, baina bai, egia da Euskal Herri guzen mapa hartzen baldin bazu, denbora ezberdinetan janteala karakola. Nik badaukat gai bat landu nahiko nukena uneren batean, ikasturte honetan, ze gaur bertan irakurri dudan albiste bada, eta utzi nau, zoratuta, eta zuen iritzia jakin egin, baina, bueno, nik albiza botako dut, eta egin beste egun baten hitz egin behar dugu ontaz. Mozkortzearen ondorioak simulatzen dituen, alkoholik gabeko lehen garagardoa sortu dute. Hau da, erresuma batuko laborategi batek sortu du. Edari bat, ez duena alkola, baina mozkorra egotearen efektua lortzen duzu. Senti espiritze izena du, kontua da ondo ezak ez duela luze irauten, edan eta 20 minutu edo ordu erdira desagertzen da horren eragina, eta ez duzu, biharramunik izango. Baina, ze? Nik ikusiet zure mezu horren arira, Julen Goikotxeak helarazi digun mezua. Zer? Matar es poco, dio. Eske, a ber, zuk, pentsatzen duzu kontrakoa nahi duzula, ez? Niri gustatuko litzaidake garagardoa edatea eta ondoriorik ez izatea. Ez alkoholik gabeko zerbait edatea. Mozkortzea eta gero. Alkoholak sortzen duena sentitzeko gainera. Ez? Bueno, hor uzten dut, horrelako... Pentsatzen dut, abantaian modura, adikzioa saiesten duela, pentsatzen dut, alkoholak berak sortzen duen adikzio hori. Ikertuko dugu, bai. Gehiago eta itzen dugu. Horrelako bitxikiriak ere ekarriko ditugu zuenera. Hori da, ekarriko ditugu denak. Lander Kornago, zurekin egin dugu, lehenengo, ez da egin nola esango dugu, tipula potxatzen jarri dugu dagoeneko. Hori da, sukaldean sartuta lehenengo zegin behar den horitakoa, ez? Tipula potxatzen jarri. Hori da, salda sigue egiten, eta aste pare batetan, bueltan izango dugu Lander Kornago, eta joango gara, gastronomiaren adar ezberdinak ikutzen, plazer bat, mila esker Lander, eta laizter arte. Entzuleok goizeko 10 eta 59 minutu ditugu eta segituan egingo dugu salto estudio Bilboko estudiotara, azken ordukoaren bila, eguerdiko 11 ditugulako hortxe buelta-bueltan, eta segituan izango gara zuekin berriz ere hementxe bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Eta esan da bezala, bagoaz Bilboko estudiotara, azken ordukoaren bila, Itxaso Leon lankidean dugu. Eta Itxaso, egunon? Kaixo egunon, aipatu behar dugu azken orduan jaso dugun albistetako bat, Ipsos aholkularitza enpresak Espainiako estatu mailan egin berri duen inkesta baten arabera, gizarte hautsi batean eta gainbeheran bizigaren sentsazioa ezarri da. Ezkortasun horrek Espainiako eskuineko boto emaileen gandu eragina, hain zuzen, 98%ra iristen da Voxen segmentuan. Oasi soziologiko txikia suposatzen dute berriz Euskal emaitzek. Populismoa Espainian 2025 izeneko txostenaren arabera,
45% uste dute gidaritza politikoa dela arazo nagusia eta ondoren datoz etxebizitza eta ekonomia. Gaitzuste politikoa agerikoa da zenbait erantzunekin, 72% uste du agintariak ez direla arduratzen jende arruntaz eta 78% erantzun du adituek ez dutela ulertzen jende arruntaren bizitza. Antzeko 1% komunikabide tradizionalekiko mesfidantza ere adierazitu. Are kezkagarriagoa da inkestatuen 3tik batek uste duela beharrezkoa dela arauak hautsiko dituen lider indartsu bat iristea. Inkestan parte hartu dutenen artean, gertaera bereizgarri bat dago, esan bezala estatuko gainerako eskualdeetatik desainguratzen dena, izan ere Hego Euskal Herriko emaitzei dagokienez txostenaren egilek nabaritu dute giro sozial eta politikoa oso desberdina dela, gaur egun askoz lasaiagoa dela eta erakundeekiko nahi gabean nabarmen txikiagoa dela. Hain zuzen, alderdietako liderren eta bertako egoera ekonomikoaren ebaluazioa askoz hobea da gainerakoekin alderatuta esan dutenez. Inkestaren emaitza eta infografia guztiak dituzue naiz.eusen ikusgai. Eta bestalde, bestelako datu batzuk ere ezagutu ditugu, kasu honetan lanbidek igorri dituenak, lanbideren bidez enplegua eskatzen duten pertsonen erdiek baino gehiagok 44%k nahitaezko ikasketak baino ez dituzte. Erakunde honek bildutako datuen arabera 3% bakarrik dago prest Euskal Autonomia Erkidegotik kanpo lan bat bilatzeko. Uztailean lanbidek 105.000 enplegu eskatzaile inguru zituen langabezian hoietatik 56.429 dira derrigorrezko ikasketak baino ez dituztenak. Horrek 54%a suposatzen duelarik. Erakunde horren datuen arabera oso gutxi dira Euskal Autonomia Erkidegotik kanpo lana bilatzeko prest dauden langabeak, 3%, adinaren arabera esan behar da langabezian dauden lan eskatzaileen talde ugariena 59 urtetik gorakoena dela, eta zerbitzu sektorean barne biltzen dira lan eskaera gehienak eta kualifikaziorik gabeko postuek suposatzen dute eskaeren gehiengoa. Hoiek momentuz aipatu ditzakegun azken ordukoak, esatea errepideak lasai ditugula, beraz hementxe utziko dugu informazioaren eguneratzea eta 12etan itzuliko gara. Eskerrik asko, Itxaso Leon, bagoaz gu aurrera, eta guerdiko 12etan esan da bezala helduko diogu informazioaren ariari berriz ere. Bigarren kafean gara, denboraldiko lehena iraiaren batarekin, abiatu dugu, gaur 7. denboraldia entzuleko. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. You got the cinema. It's you. And I'm not getting over it. Darling, is it cool? From stopping when it comes to this. I guess we're in time. If you're getting yourself wet for me, I guess you're all mine. You're sleeping in this bed with me. I just think you're cool. Harry Stylesen zinema kantu honekin entzuleak ere antzeman dezake, bagatu zela nolabait, zine, telesail eta horrelako giroetan murgiltzera, puri-puri antarteare, denboraldiaren hasieratik berreskuratzen ari gara, eta zuentzait hainbat proposamen, ekartzeko apostua egin dugu, eta lehen Eneko Iturbe gurekin izan dugu, bueltan da, eta Imanol González Gurrutxaga ere, bueltan da, oporaldi luze batetik, Imanol González Gurrutxaga, egunon, eta ongi etorri. Kaixo, egunon. Ondo altzabiltza? Ondo. Guain aldaketa askokin, gule gontan. Egia da, gure redakzioak beste itxura bat hartu duela, eta gure bigarren kafeko mailak ere, Imanolari da experimentatzen, zerren gertu egotea. Eta egia da ez diogula entzulei kontatu, eta batzuk irudiz ere jarraitzen gaitu zela, baina beste askok soilik irrati uinen bidez, eta guk lehen genituen hemen 2 mai, aurkezleen maila eta gonbidatuen maila deintzen genien, eta orain gaude denak elkartuta mai bakarrean. Esango nuke bazela pixka bat pandemiaren herentzia bat. Guk irratsaio hau askotan kontatu dizuegu, 2020ko
apirilaren 21 batean abiatu genuen, pandemia bete-betean, etxeetan. Behin pixkat hori lausotzen hasi zela, iritsi ginen laborategira, eta hemen hasi ginen irratsaioa egiten, eta orduan nolabait, gonbidatua, eta gu geu ere besteko, bazen maitxo batan metro batzutara, gerora metakrilata handi bat ere jarri bar izan du genuen, hau ere iniz kontatu dugu. Batzuk sufritu genuen hori. Hori da. Eta zerratik, metakilatoren bezalean egoten ziren zu? Hasi zenean, bai. Praktikatan iritsi zinen. Hor zegoen eta horre esertzen nintzen. Eta nik nukan plastikozko katxarro bandera horrean. Zer gauza guapoa, June Romatet izan zen Eneko Iturbe momentu batean. Noski baiet. Mikro hori erdi banatu egingo dugu, entzuleok dena kontatzen hasita, badaukago arazotxo bat mikro batekin eta hortxe gabiltza pixka bat burrukan. Lehenengo eguna da, lasai, zoi ere aukertatuko zaizu, zuen laneetan eta lehenengo egunean arazotxo batzuk izaten direla, baina... Gauza asko aldatu ditugu, esan da bezala maila bateratu dugu, mai gainean askoz espazio gehiago dago orain, kableatu guztia, edo gehiena, mailaren azpitik instalatuta dago txukun, bueno, ondari gara, baina gauza batzuk oraindik optimizatzeko daude, hortarako izango dugu, egokitzapen astea, gaztetxoak eskolara izten direnean bezala. Kontua da, Imanol ibili dela oporretan, eta gauzak ikusteko aukera izan duzu, edo datorrena aurkeztuko diguzu. Bai, gauza ezberdinak ikusten nahitu naiz, askore ez, Samarroket. Eske, uda ez da garai onena horretarako. Ez, baina, aprobetxatu dut gauza ezberdinak iteko, eta etxetik kanpo duteko asko, orduan ez dut asko ikusi. Ikusi ez dakit, baina Imanolik saretan, tarteka egon gara, baina batez ere saretan ikusi duelako, ibili da edo Bartzelonan, edo Bartzelonako lagunen bisita jasotzen. Eta Imanolen Bartzelonako lagun guztiak zinemagileak dira. Bai. Beraz, konversazio hoiek hasten dira Tarkovskitik eta hortik gorakoa dira. Baina errekan pasa dugu demora asko baita. Zer mataliz agertzen da Tarkovski zuen konversazio batean? Ez pentsa. Ez hainbeste? Ez hainbeste. Iepa, bestia bukatu zego hementxe. Bueno, Imanol, eta zure gaurko proposamena zein izango da, zezu gandik hasiko gara? Bai, da, gaur ekarri behar dizuet, telesail bat, 2023 estrenatu zana, baino, aurten estrenatu dana bigarren denboraldia, dala División Palermo. Izan agun telesail bat. Sortzaia da Santiago Korowski, eta baita da aurpegia jartzen diona, edo protagonistan papela betetzen duen aktorea. Honen atzen dagoen produktora da, igual sonatuko dizuen Relatos Salvajes, pelikula argentinarra, telesaio baita argentinarra da, eta nabaritzen da bizkat umorea eta personajea jorratzeko modua nahiko antzekoa dela. Telesaio honek kontatzen duna da, gazte baten historioa, 35, igual ja 40 urte ukiko ditun gazte baten historioa, nun bere neskak utziten dion, eta bere aita dala bere momentu hortako buruzagiak, esaten dion bulegotik etenaldi bat iteko, eta gauza berriak probatzen juteko. Eta modu hortan, topatzen du Guardia Urbana izeneko talde bat, nun, ez dakit oso garbi zaiten, dan gauza oso lokal bat edo estatu guztian gertatzen dan gorputz bat, baina da gorputz polizial berri bat sortu dutena inklusismotik. Hau da, polizia hauek osatzen duten, polizia taldea osatzen duen pertsona guztik dute inklusismoa defendatzen duen zerbait. Adibidez, bat da oso pertsona bajua, beste bat gurpildun aulkin dao, beste bat itxua da, orduan sortzen da hor... polizia dira. Bai, poliziak dira. Orduan hor sortzen da komedia beltza, zeni pentsatzen igual gogorrago izango zala, eta komentarioak asko gogorragoak eta humorea gogorrago izango zala, baina, nahiko lauso mantentzen dela esango nuke. Baina, egia da, nahi gehiena erakarri zitena izan zala The Office-etik antzartu nion humore puntu hori, eta momentu batzuetan bai errespetatzen dago, eta bai jokatzen dute humore nahiko gordin batetik, baina gero orokorren nahiko telesail txuria da, eta ez dakit, iruditu zait kombinazio hori nahiko interesgarria. Egia da, lehenengo denboralditik, guen bigarren denboraldia estrenatu dutela, aldaketatxo bat bai nabaritu dutela, igual lehenengo denboraldin saiatu zien ezain oso gogorrak izaten, eta igual denboraldi jongo dia hori The Office-ekin bere garaian baita egin zuten bezala, baina, The Office-en kontrako izan zen barkau. The Office-en hasi zian oso gogor zetozelako ia Inglaterrako The Office-etik, eta jontzien bizkanaka xoabetzen,
Baina ez dakit, nahi irutzait guain gontan bai dauketela aukera hori, okerrago edo bintzet gogorragoa mugitzeko. Eta bai oso interesgarri irutu zait, Santiago Koroboski honek bere garaian el encargado telesaiagatik emi bat irabazizun, eta bueno, egia da, proposamen bezala nahiko interesgarri irutu zaitela, eta telesaia garapena ere nahiko organikoa irutu zaitela. Ziona, Netflixen ikus daiteke? Bai. Bueno, Café, vos tenés que ir y registrar todo lo que te parezca sospechoso. El objetivo es Martín Gauna, alias Milton. Copiado, me infiltro. No, vas y pasás desapercibido. ¿Qué querés? No, establecer un vínculo nomás. Vos estás bien entrenado, vos sos un idiota. Te tenés que alejar totalmente de tu círculo íntimo. ¿Qué estás escondiendo, nabo? ¿Pero eso no es muy peligroso? No. Salvo que te descubran. Así te quería agarrar. ¿Aventura? Barkatu, izan daiteke, bideo bat viral egin zena uda hontan Instagramen, bai, seguro udala, bai. Nik uste nuen besterik gabeko bideo, meme bat zala edo, baina telesail honen zatitxo bat zen. Bai, ez dakit. Bai, baina enuen inoiz telesail batekin lotu, pixkat reel modura agartu zitzaidan hor bueltaka. Ez dakizu bideotaz izan. Ez du oso ondo azaldu zer esan nahi zuen. Egon da reel bat nahi etengabe agartu zaidan Instagramen, eta bertan badaola komisario arduradun bat bezala, galdetzen duena, a ber, Andre honi lapurtu diote. Bai, hori da. Hori da, ez da? Nik hortik deskubritu duen. Baina trailer bat. Bani, oso ondo montatuta da, kamera pila daude. Bai, egia da. Ondo egi montatuta zegoela bai, baina uste nun, enion denbora gehiago destinatu edo eskaini, bilatzeari ez zertzen. Reel bezala agertu eta pixkat scrollin zikin horretan, aurrera egiten, baina berriro agertzen zen. Claro, sekuentzia horrei esker, nik deskubritu nun telesaia hau, guen dela gutxi, eta pentsatzen nuen izango zalatena sekuentzia hori bezala. Sekuentzia hasten da, pertsona batek esaten dula, emakume honi laportu diote bere poltsoa. Eta poliziakidetako batek esaten dio marrokiarra, atzerritarra dan pertsona bati bueltatzeko poltsoa. Osea, totalmente racista izan da. Eta hor jarraitzen du humore joku batek, oso interesgarria irutu zaitena. Uste dute, entzuteko moduan garela, hau da nik aipatzen dudan bideoa, uste dut entzuteko moduan garela diot, baina gustatzen ari zaite. Bai, orain berriz ere jarriko dugu, baina hauxe da... Frente a un hecho delictivo, ¿cómo intervenimos? Devolver el celular, amigo. ¿Qué le pasa a este? Yo estaba haciendo fuerza de seguridad. Está muy bien la iniciativa. Muy bien, solamente es un atrevido. Te metas con el chiquito. Chiquito vos, cumplí 24 el lunes. Bueno, feliz cumple atrasado. Se dice persona con síndrome de Down. Aflojamos con algo gracioso, entra un boliviano, un gordo y un enano más. No me interesa su salida el viernes, amigo. A ver si los nuevos se calman y dejan de faltar el respeto. Bueno, habló la hija de Yuta. ¿Qué dijiste? ¿Tu papi no es el jefe? La verdad no ofende, reina del acomodo. ¿Querés que te acomode la gente? Horrela da klipa, nik hor ja laburrago ikusten nuen reel horretan, baina nuen lotzen, baina hauxe da. Bueno, eta hemen, noski, entzun da bakarrik kosta egiten da, gainera gaztelera soilik da, Argentinan kokatutako telesaio da, baina bada pertsona bat enanismoa duena, bada pertsona bat Down sindromea duena, bada pertsona bat Afrikar jatorrikoa, beste bat magrebiarra, eta hor sortzen dira estereotipo guztiekin, entzuten ari zareten, txiste edo, broma klitxe guzti horiek, pixkat esperpentoaren edo surrealismoaren tarteak ere badaude, beraz, ez dakit, akaso hau da, oso lekuz ateratako, bai. Baina orokorren kontatzen duna da azken baten, polizia talde batek ez daukana armaik, porque berez, ezin dute, behinatako bat adiez itxua da, ezin du ezer ezin. Beraiek, dia pixkat intermediariok herritarren eta polizian arten. Beraiek zerbait deliktiboa ikusten baldin badute, inbar dute zuzenen poliziara deitu. Baina daude pixkat, hor besteok bizitzen gaude mitarten, eta igual nabardura txikiei arreta berezia jartzen ez diogun bezala, beraie daude hor arreta berezioi jartzen eta bitartekari lan horiek egiten. Baina egia da, ez dakit, komedia kutsutik datorren telesaia hau gustatu zaitela.
Ya lo hicimos en Palermo. Ahora lo vamos a hacer en otros barrios que no son Palermo. Che, me parece, amigo, esto es mucho más chico. Arellano es parte de los servicios de inteligencia de la ciudad. Nosotros estamos sumando gente al equipo. Serías parte de una investigación. Bueno, hementxe Imanol González Gurutxagaren proposamena, izena joan zait, Division Palermo, bigarren denboraldia badator, eta Netflixen dago ikusgai, beraz, hauxe, hortxe proposatzeko genuena. Goiuri Zizarandia, zu botako duzu zurea? Bai, bale, nik The Thursday Murder Club pelikula bat begiranik askotan telesailak ekartzen ditut, eta gaurkoan pelikula bat ekartzea erabaki dut. Ostegunetako eriotza kluba edo, esango genuke euskeraz, eta hauxe da pelikula bat orain duela egun batzuk estreinatu dena, eta asko gustatu zaidana, eta hauxe komentatu nahi dizuet. Zergatik, kontatuko dizuet pixka bat zer gertatzen den pelikula honetan. Pelikula hau dago oinarrituta 2020ko liburu batean, liburu horrek gero eduki zituen atal gehiago, eta esaten dute pelikula gehiago ere beraz edukiko ditugula, ze liburu bakoitzari dagokion pelikula izango dugu. Pelikula honetan zer gertatzen da, protagonistak dira 4 pertsona heldu, bizi direnak, adinekoen egoitza batean. Adineko egoitza, gaina ez edo nolakoa, luxuzko adineko egoitza batean bizi dira, Beinola konbentu izendako eraikin batean, oso leku ederra da, bertako belazeak, bertako dekorazioa, janariak ere itxura ona dauka. Ze gertatzen da hor, badaudela 4 pertsona heldu, elkartzen direnak, hilketa batzuk deskurritzeko, badaudela kasu batzuk hor misteriozkoak, eta beraiek hiltzailean orden deskurritu nahi dute. Eta orduan hor elkartzen dira gure 4 protagonistak, bat sindikalista izandakoa, bat psikiatra izandakoa, bestea erizaina izandakoa, eta bestea ustez espia izandakoa. Eta egia esan, badakizuen hiri horrelako pelikulak asko gustatzen zaizkidala, hau da misterio bat dagoena, edo hilketa bat gertatuta, eta ikusleak deskurritu behar du norden hiltzailea, horrelakoak asko gustatzen zaizkit, baina are gehiago ikusita hemen protagonistak 70 urtetik gorako pertsonaiak direla, hau da, ez da betiko polizia gazte bat etortzen da hirira deskubritzera hemen misterioa zein da, baizik eta hemen adinekoen egoitza batean bizi diren 4 pertsona elkartu dira, eta hortxe daude deskubritzen zer gertatu ote den. Ez ditut gauza asko kontatu nahi, tramari buruz, baina gero nahasten dira baita ere interes ekonomikoak, inmobiliarioak, eta horrelako kontuak, baina tira oso divertigarria, eta protagonistak ezin hobeak, ze ez dut aipatu baino Helen Mirren, Pierce Brosnan, Ben Kingsley, Celia Imrie, David Tennant, oso aktore ezagunak eta oso aktore onak daude. Eta zuzendaria Chris Columbus da. Chris Columbusek zuzendu zuen, Solo en casa, adibidez, edo Harry Potterren lehenengo 2 pelikulak. Mrs. Doubtfire baita ere, zuzendari ezagunak, gauza asko zuzendu ditu, eta pelikula hau ere egin du, eta zoragarria iruditu zait, esan bezala, 70 urtetik gorako protagonistak dituen, horrela misteriozko pelikula bat. Misterioa, baino tonoa da alaia, irudia ere ez da oso koloretsua, ez da horrela thriller poliziako noir bat, baizik eta Cluedo antzeko bat esango dugu genuke. The Thursday Murder Club, Netflixen dago ikusgai. Bai. Beraz, hortxe daukazue, pelikula formatuan ere gaurko gure beste gomendioa. Eneko Iturbe, zure txanda, ze gomendatuko diguzu? Ni azken aste hauetan zinemaldiko noedade berriak jarraitzen nahitu naiz, eta aurreko ostiralean kasualidadez zine euskaldunaren aurkezpena zan, eta bertan aurkeztu zuten Popel, edo euskeraz, errautsak. Historia hau dokumental bada, eta dokumental hontan bigarren mundu gerran erbestean alde egindako euskaldun baten eta katalan baten bizitza edo historioa jarraitzen eta ikertzen hasten dira dokumental hontan, eta pixkana deskurritzen dute Sutxi izeneko txekiar baten existentzia, eta nola bera eta bere semeak saiatzen diren naziengatik 2000 pertsona salbatzen edo beraien bizitzak
nazien esku ez geratzen. Eta, bueno, historio honek kontatzen du dokumental horretan, nola egiten duten pertsona hauek nola hasten diren salbatzen eta nola egiten dute. Nesměli být známý jména těch popravených. Enric Moner Castel, el nombre del verdadero deportado. Oni byli bez urny, bez čísla, bez jména to mělo být, měli prostě zmizet. Era una promesa que le hice a mi padre si podía encontrar a su padre. Cuando empezamos a intercambiar... Oier Plazak zuzendu du dokumental hau, hortxe produkzioetan bai filmak, FMK Media, nola baite koprodukzio bat da ez, Txekiar Errepublika, Frantzia eta Euskal Herriaren artekoa, eta animazioaren erabilera oso ederra duena. Animazioa erabili dute justo nola baite irudikatzeko bai erbesteratutakoak eta bai zutxi txekiarraren behaien gertaerak nola baite errepresentatzeko edo erakusteko nola egiten zuten animazioa bai. ¿Y si entre esas cenizas escondidas están las de los nuestros? Hortxe, Anton Gandarias bere Osabanjel lekuonaren ikerketa deserri hori nolabaite aztertzen hasita abiatzen den historia. Pentsatzen dut, zinemaldian izango dela ikusgaieneko? Zinemaldian. Hortxe badaukagu, lantxo bat nolabaite aurreratuta ikusteko, baina oso itxura ona duen lana da, berriro diote animazioan ere oso lan ederra egiten duena, eta tira, hemen Enric Monerren figura agertzen da berriro, nahiko pertsonaia ezaguna, eta lanerako, ikusentzunezko lanerako hainbat aitzakia eman dituena, eta pixkate dokumental honetan ere presente agertzen dena, beraz, badaukagu Euskal produkzio bat, zinemaldira begira ere, nolabaite kontutan hartu beharrekoa, eta nolabaite, entrevistarako aukera bat ere emango digun. Angelek Frantzira ihes egiten deu. Inculpado por un motivo ridículo, fue arrestado. Siguiendo la suerte de muchos franceses y españoles, llevado a Flossen. Alles sehr überraschend, als 2020 uns plötzlich sehr viele Anfragen zu Gefangenen des Außenlagers Radiško erreichten. Nesměli být známý jména těch popravených. Enric Moner Castel, el nombre del verdadero deportado. Hementxe beste proposamen bat, nolabaite zinemaldian ikustera itxaron beharko duguna, baina nolabaite aurreratzen diguna dagoeneko, aurten ere zinemalditik ariko gara, entzuleok bigarren kafea egiten, eta bertan izango dugunetik, hainbat lan aurreratzen joango gara, eta horien artean hause, esan daiteke aurten, Euskal produkzioentzat eta Euskal produkziotik haratago beste maila batean kokatuko ditugu euskarazko pelikulak edo lanak. Badagoela espazio bat akaso beste azkeneko urteetan faltan bota duguna, aipatu izan dugu, edo gure artean, saioa gaur hasi dugu, berazuekin ez dugu elkarbanatu, baino Karmele badatorrela, Kixi Altunaren lana, badatorrela Zeruaoak, Koldo Almandozek zuzendu duen, ez dakite, sekuela modura planteatu daiteken, Ondarra Ahoaken noraiteko jarraipen logiko modura, telesail bat da, sail ofizialean leietik kanpo egongo dena, ze gauza gehiago dauzkagu horrela buruz ari naiz, baina onbuaren itzala. Onbuaren itzala, naiz da onbuaren itzala ikusi dugun herri askotan, baina zinemaldian egongo da. Lourdes Iriondori buruzko dokumentala ere, oso ikusteko gogotxu nago. Los Aitas Inigozuk ikusi zenuen, baina zinemaldian egongo da berriro ere. Nik aretoan ikusi nuen, baina pentsatzen dute zinemiran aurten estrenatutako euskarazko ez euskal ekoizpenak, euren tokia topatzen ari direla, ze Los Aitas esango nuke joan den denboraldi bukaeran, udaberri hasieran edo ikusi nuelanik.
bueno, egin nuen horren inguruko nabardura, gomendioz gomendio, pixkat hor da bilena, eta hori ere izango da. Eta badugu oso labankada estiloko zerbait. Bai? Bai, badagoelako itoiz udako sesioak, ordura arte ikusi gabeko zinta batzuk aurkitu ondoren, Juan Carlos Pérezek, itoiz talde ikonikoaren liderrak, unerik gorenean taldea desegitari buruz hausnartuko du. Eta horren inguruko pelikula egin dute, mutrikuko rock talde progresibo gisa, ezagutu genituen hauen inguruko pelikula. Beraz, asko izango dira, lasai-lasaiten denak aztertuko ditugu, film laburren saian ere izango dira beste inbeste, dokumentaletan ere bai, beraz, bai, nolabait urte oparoa, berriro diogu, Euskal produkzioarentzat eta baita, ze hemen lerroa nolabait ezarri edo marraztu behar da, euskarazko produkzioi dagokienean. Junior Romateti Barguren, zure proposamena zein da? Bale, nire proposamena dijoa, erabat kanpora hemendik eta pixkat beste giro bateko telesail bat da The Summer I Turned Pretty English, edo El verano en el que me enamoré. Aurrekoan Goiurirekin aipatu nolako badaukala telesaiak berak, telesaia izateaz gain dauzkan teoria eta isterrek guztiak eta azkenian badelako interesgarria telesai hau. Ondo azaltzeko 2022an sortu zen telesail bat da, liburu batzutatik datorrena, Jenny Hanen liburuetatik, eta 3. denboraldian gaude gaur egun. 3. denboraldiko 9. atala, zanago oker, aterako da asteazken honetan, eta 11 izango dira. Kontatzen duna da, dela bi familia daudela eta udararo elkartzen diela etxe batean, izugarrizko etxe polita, eta badia guraso batzuk bi semerekin eta guraso batzuk seme eta alabarekin. Eta guraso horietan amak izan dira beti oso lagunak eta oso gertukoak. Ze pasatzen da, lehenengo denboraldi honetan, elkartzen direnean berriro udan, neskak eduki duela bere desarroioa, batean beste bi semeak enamoratuta daudela pertsona honetan, eta drama guztia da bian aietatik zeinekin egon nahi duen. Nik aurrekoan esan izun, flipatu egin nuela, joan nintzen Donostian Amara auzoan taberna batenako terrazan eseri nintzen, eta nire ezkerreko mailan zegoen familiak etzuen beste gairik izan nian egon nintzen bitartean, denbora guztian telesai honen inguruan aritu ziren, eta nire eskuinan zegoen lagun talde bat ere, telesai honetaz izketan ari ziren, eta pentsatu nuen, honek matzakit iragarkia ematen du, baina sareetan ere, story pila bat ikusi ditut, esan ez, ni Tim Conrad naiz, edo ni Tim Jeremiah naiz, eta telesaia ikusten ari diren, adin desberdinetako pertsonak, ez? Berez pentsatzen duzu, ez? Nerabeak, 20 urte ingurukoak agian ikusiko dute telesaia, ez? Ikusi ditut? Jarraitzaileak jendetza dago engantzatuta, badukalako, oraingo denboraldian, trailerrean ikusten den moduan, Anaizarrenarekin egon beharrean, denak pentsatzen zutela, berekin gehiago egongo zela, gaztearekin ezkontzeko erabakia hartzen du. Eta orduan, dira pertsona gaztea, justo unibertsitateko azkeneko urtean, ezkontzeko momentua ere agian ez dena, gurasoak ez daudela alde, hori dena trailerrean ikusten dugu, eta orduan da, ea nola garatuko den hauen arteko harremana, ikusten delako Anaizarrena oraindik maite minduta badagoela, ea pausorik emango duen aurrera, badago pertsonaia bat niri asko gustatzen zaidena dela neskaren lagunik onena, ze egia esan, eta esango nuke internetaren 90% pertsonaia protagonista gorrotu du. Badelako nahiko ez dauka atzetik, ez dakit interesa hundirik, edo ikusten zaio pixka bat tonta de, txika, espabilau eta aukeratu bat, hartzen ditu erabaki batzuk, ez dienak oso zentzuzkoak. Baina telesaio honek daukana interesgarria da, eta leheno hasieran esan detena, sortzailea da oso Taylor Swiften fana, oso fana. Eta Taylor Swiftek badaukan ezaugarri bat bada bere abestietatik, berak igotzen dituen argazkietatik, atera daitezkela bere urrengo pausuen, urrengo CD-en, urrengo abestien detaile ezberdinak, jakin daitekela gauzak, eta joten dela uzten pistak. Eta telesaia horrelako gauzez beteta dago. Hasieran denboraldi honetan ikusi dezakegu, bian haiei bakoitzarik kolore bat zehazten diela, gorria eta urdina, eta hoiekin asko jokatzen duela, edo kolore morea agertzen dela zalantzak dituen momentuetan,
badaudela lore urdinez betetako hasieragan sarrera lore urdinez beteta dagoela, baina pixkanaka gorritzen doa zela lore hoiek ere, daude mila horrelako detaile, abestiek ere zer esan handia dute, eta egia da abesti asko daudela Taylor Swiftenak sartuta. Badago ere poster bat, Audrey Hepburnen pelikula, Sabrina pelikularen posterra dago, eta oraingo telesail honetako egin dute ere poster berdina. Orduan pistak ematen doa pixkanaka telesaila, eta nik uste hori dela, Goio Jurika aipatzen zuenaren, arrazoia edo asko hitz egiten ari da, telesaila bukatzen den momentuan jendea hasten delako bilatzen horrelako detaileak, badago Infinitoaren koilarea, eta momentu batean agertzen zen Infinitoaren koilarea abuztuaren 17an kolokatuta zegoela, baina eski abuztuaren 17an eduki zuen zentzua koilare horrek, 1000 gauza daude horrela, eta horregatik, nik gomendatzen dut ikusteko, batez ere saiatzeko horrelakoak bilatzen zen, telesaila berez, bada pixka bat, hori, nerabeei lotutako telesail bat, trama ez dena izugarri interesgarria, baina denak engantzatuta gaudenak horrelako txorra dengatik. Hortxe, Juneren proposamena, eta nun ikus daiteke June? Prime Videon. Prime Videon, beraz, hortxe The Summer I Turn Pretty. Vale, hortxe daukazue proposamena, eta tira, nik azken bat egingo dizuet, beste giro batean, ez dakit gogoan duzuen kasu bat hacker finlandiar batena, Julius Kibimaki, gaur egun Alexanderi Kibimaki bezala ezagunagoa da, kartzelean dago, baina tipoak nerabe bat zela sortu zituen munduko, ez dakit, hacker eraso haundinetako batzuk, eta ez dakit lortu zuen, hegaldi bat pasajeroz edo bidaiariz beteta zegoen hegaldi baten larrialdi aterrizaje bat sortzea, PlayStation mundu guztian blokeatu zuen, SWAT indarren erasoak sortu zituen beharret ziren tokitan, bata FBI-ko agente baten familiaren aurka gainera, estatu batuekin bereziki izan zuen bere ez dakit, bere jarduna edo antxe sortu zituen arazo handinetako batzuk, baina bastamo datu basearen inguruan ere psikoterapia pribatu zerbitzu baten datu pribatu guzti horiek ere arriskuan jarri zituen, torre sarean publikatu zituen eskatzen zizkien 26 milioi euroak, edo zeizen bat eskatzen ziren ez zizkietelako eman, edo 3,6 milioi euro eskatzen zizkien, barkatu, kristonak sortu zituen, eta ikaragarrizko operazioa gontzen FBI-aren aldetik, behin ja zaplazteko batzuk jaso zituztela, ze erotu egin zuen inteligentzia estatu batuarra, eta 15 urte zituela FBI lokalizatu zuen Las Vegasen zegoela tipua, bera finlandiarra da, baina estatu batutara bidaiatu zuen, eta antxe harrapatu zuten. Dokumentala irailaren 5ean izango da ikusgai Maxen, baina tira, niri ikusmina handia sortu dit, zuzendaria Sami Kieksi da, Joni Soilarekin bateria datzio, baina Sami Kieksi bada oso saritutako dokumentalgile bat, podcast gintzan ere, irrati gintzan ere aritzen dena, eta Aled Studiosek ekoitzi du HBO Maxentzat, dokumentala esan da bezala ostiralean ikusiko da, eta bertan Kibimaki berak hitz egiten du, kartzelean dago, joan den urtean baieztatu zuen azken epaiak bere kartzelerako sarrera hori, Kibimakiren biktimak, ziberseguritate adituak, SWATeko edo FBI-ko agenteak ere entrevistatzen ditu, eta mundu mailako hackerrak ere bai, nolabait izan zelako kasu bat bastante flipantea, eta nolabait erakutsi zuenan nerabe batek horrelako ziberseguritate arrakala bat zabal zezakela, eta esan da bezala, trailerra oso laburra da, baina hau da giroa. He wanted to conduct cyber intrusions just for the thrill of doing it. When he popped up on my screen, I thought, he's just a kid. Kivimaki's history involves conflict. This isn't about hacking, this isn't about cybersecurity, this is about harming people. I'm afraid all my details and all my personal data has been breached. Julius called in a bomb threat, which resulted in the United States Air Force scrambling some jets and escorting the aircraft down to the ground. Stupid I think he desperately wanted to be noticed, to bring chaos, to get power, to earn Bitcoin. I suspect that he was one of the early Bitcoin thieves. Just remember feeling stunned by the arrogance, no remorse, no regrets. People killed themselves over this dude's leaks.
Most Wanted Teen Hacker izen horrekin topatuko duzu HBO Maxen, uste gaztelerazko itzulpenare antzeko zerbait dela, el hacker más buscado, horrelako esaldiren batekin. Eta esan da bezala iraiaren 5 izango da. Hora ipatu da trailerrean, eta uste dut hori ere garrantzitsua dela, Bitcoinaren gorakada nagusian zegoen momentu hau, eta berak bere txantajetako asko Bitcoinen trukian edo egiten zituen. Nahi ditut ez da izan bat Bitcoin ere kontu honetan, eta orduan ez dut datu personal hauen berri emango, edo ez dut hau edo beste egingo, edo. Eta, tira, hausnarketa oso potentea gaude, eta uste dut ziberseguritatearen inguruan ere mugarri bat izan zela kasu hau, Julius Kibimakirena, eta dokumental hau, The Teenage izenburu orain joan nintzait, Most Wanted Teen Hacker, ikusgai izango da. Ostiraletik aurrera, HBO Maxen, eta uste dut, trailerrak berak erakusten duela, tensio handiko eta abiadura handiko dokumentala dela, eta uste dut ikusteko ederra izango dela. Esan dakoa, hauexek gure proposamenak entzuleok, goizuko 11:26 minutu ditugu, Eneko Iturbete Imanol González Burrutxaga agurtuko ditugu, bikote, geror arte, bihar arte, joango zarete medika agertzen biok. Agur. Eta aurrera egingo dugu entzuleok, gure gaurko hurrengo gonbidatua segituan aurkeztuko dizuegu. Eta hemen txegara, Naiz Irratien, bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz Irratian, bigarren kafea. Eta bagoaz segituan aurrera esan da bezala, baina aurrera egiteko kantu batekin egingo ditugu urrengo minutuak, eta segituan esan da bezala. Orkestuko dizuegu gure urrengo gonbidatua. Eskatu dezuna, hau botera bengoz, espero dezuna, hau botera bengoz, merezi dezuna, hau botera bengoz, esan nahi dezuna, esan nahi dezuna. Nolakoak garen itzen artean, loturak alaude biok labar aurrean, oida ontzian. Iraiak bat, astelena, ikusi ditugu umeak zapata dendetan zapatilla berriak erosten, balkoietan motxilak eskegita garbitu berri, guraso taldeak liburu trukeak egiten, eta aurren bat dagoeneko kexaka goiz esnatzen hasi behar duelako. Badator ikasturte berria, tira, hemen da, gaur hasi baita Euskal Herrian, Ipar Euskal Herriko milaka aurreta gazte ikastetxetara itzuli dira gaur goizean, Ego Euskal Herrian aldiz azken egunak ditugu, aurreta lehen hezkuntzako ikastetxek iraiaren 4 tik 8 bitarteko epealdia dute, Nafarroan eskolak abierazteko.
Bigarren hezkuntzako eta batxillergoko institutuetan hilaren 4 hasiko dira denak, eta azkenik Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako eskolek ikasturte hasteko ekitaldi ofiziala irailaren 8 izango dute. Ilusioz oroitzen ditut egun haiek, asko gustatzen zitzaidan ikasturte aurreko egunen zirrara. Deskubritzeke zegoen hori guztia. Orain konturatzen naiz, zirrara horrek izena duela, privilegioa. Privilegioa eskola jazarpenaren lainoak ez ninduelako harrapatu, baina aurten ere milaka izango dira privilegio hori ez duten umeak. Udako porren ondoren eskolara itzultzea ez da berdina hor guztientzat. Aitzitik, batzuk geletara itzultzean antxietatea eta ondo eza izaten dute. Batez ere eskola jazarpena edo ziber jazarpena jasoten dutenek. Arazo hori, gero eta handiagoa omen da lehen mailako arretako pediatriako estatuko elkarteak adirazi berri duenez. Eta ikasturteko lehen eguna izan da gaia landu behar genuela iruditu zitzaigon. Horregatik, Irati Galardi Lizarraga gonbidatu dugu, Adore proiektua ezagutzeko egunon, Irati. Egunon. Zer modu zaude? Ondo, oso pozik. Pozik. Zuzenean mamira sartuko gara. Privilegioa da ikasturtea lasai hastea? Bai. Egia esan, zoritxarrez bai, zeba jazarpen kasuak zuk esan zuen bezala eta ziber jazarpen kasuak gora gaiten aidea. Eta tristia da ez, zeba ni pentsatez, zenbat belaunaldi pasadia ja, zenbat biktima daude. Eta nik iteten hausnarketa, beti saiatzen ez ere ikitzaia izaten, eta pentsatzet. Eta hartze bat aukera bezala hainbat belaunaldi pasagoa dira, zerbait gaizki egiten, guazen aldatzea, guazen belaunaldi berriak eskintzea. Eta bai, azkenean ni beti esatet, udara berez, pixkat igual deskonexio bezala dotea gaiakin za, udara da, baina justo, tximeneta adoretsu izeneko artikulu bat idatizun, justo naizen argitaratuzun Nerea Godoiek, da bizipoza ikarteko kide bat, harremana dakau, eta interesantia izan zen, zeba azkenean udaran bai aldeu gai aldandu. Konziente izan bergea, eskolan gaizki pasatzen aidean aurroiek udanen bai igual ez dakala babesgune bat. Horre bai behaien minare pasatzen aideala. Beste etapa bada, bai sufrimendua hor da, ez? Eta orduan udaran landu behar da, eta aldu bai aukera bat izan, ikasturte berri bat astea bagoazen beste modu batea astea, ez? Orduan nik uste lotura hori inberdeu da udara eta urte hasiera udaran landu behar dela, eta pila kargatuta urte berri hontan berriro segitzen duen pixkanak aldantzen, baina zoritxarrez gai komplexua da, zapalkuntza asko daude eta pixkanak ajun berdan lantzen gertara bada. Orain aipatu dut, gaur hasi dira euskal ikasle batzuk eskolan, hurrengo egunetan, 4-etik 8 ere gehiago hasiko dira. Ume hoientzat ez, baina gurasoentzat gomendiorik badaukazu? Bai. Zuk esan zumezela nire proiektu Adore da, eta Adore azkenean iteuna da helburua transmititzea gizarteai, Adorea atea berdeu da, eta denok berez daukada gaitasuna ateatzeko gauza da, ateatze dugu edo ez. Eta guraso nola duen atea, benetan entzunez aurrai, benetan onartzen gertatzen nahi da. Zure semia igual erasotzaile izaten nahi da. Zure semiare bai ikuste izaten nahi da, ze ikuste izateak bai bere garantzia eta importantziare badu. Errealitatea onartzia, eta ez ukatzia, ez isilpian gehatzia, ez zapalkuntzaik ez jartzia gurasoak eta ikastetxeak, irakasleak eta bar. Eta hortik eraiki ez. Nik uste pauso txiki horiek ematean, esperantza hori gerozta argigo ikusiko dela, gerozta gertugo. Esan duzu, nik uste dut hemen gako nagusi bat badagoela, adi egon bertzerela, ez soilik, ea zure seme edo zure alaba jazartua izaten ari den, baizik eta ea jazartzailea den. Indarkeria hori izan fisikoa, berbala, sistemikoa dena delakoa,
sortu dezakeelako zure semeak edo zure alabak, eta horri ere adi egon bertzara, guraso bezala. Bai, nik usteet eragin handiak ala komunikazioak gauzak nola hitzeitean, nola transmititzitugun, zeba hitzeite dugu moduan arabera, mezu bat jasuko dugu, beste bat jasuko dugu, eta horrek aldo eragin positiboa izan edo eragin negatiboa izan. Eta orduan nik usteet, importantia da komunikatzia esaten, honi bintzat nire lanian hori saiatzen eiz ikastekin, ez da pertson txarraztea da. Ezea jarrea desego eukitzen beste mina matiaz gain, zure burua ere bai mina maten aizea. Eta pixka behai jartzea lanketa hortan hausnartzen behai. Beroneako eta gurasoi berdin. Gune deuna da zure simea ere bai parte izatea, gizartean parte izatea, baina jarri aldatu behar du, zeba mina eragiten nahi da, giro txar bat, sarez txar bat eragiten nahi da, eta odazgoa zinua, baina behantzako eta bestentzako. Eta nik usteet komunikazio lanketa eraikitzaile hortan gauzak hobetu daitezkela, eta nik uste gurasoak pixkat hoi landu berduela, zaga nik uste gurasoak hasieran beti hartzeuela, behain kontra izango azan zehose, aiz esaten ere semia txarra da, ez dakiz eta dena guri kontra, eta orduan behaik hartzeu bai, biktima paper bat ez da larrea da. Orduan nik uste pixkat denok behik iriki berditugula, eta bairekita hon, irten bide hauek nire ikitzeko. Zuk Adore proiektuan, orainera aipatu duzu, behin gehiagotan modu eraikitzaile eta ekintzaile batetik egiten duzula lan, eta ikusi zure sareetan, modu hori, gaia lantzeko modu horrek duen garrantziaz, ohartarazi nahi dizuela ikaslei, gurasoi ikastetxei, baina baita gizarteari orokorrean. Ze agian orain eskolan ez gauden ontzat, ez ikasle bezala, edo ez guraso bezala, guk ere egin dezakegulako zerbait, ez honen aurka. Karo, hainbat arrazoi daude hor, gizarteakiko transmititzeko pentsakera hortan. Alde batetik da, gure gazteak nire bizi izan dut, askok bizi izan deu, belaunaldiak esan duen bezala, belaunaldi asko ondia biktima asko duen. Gaur egungo gazteak ere hori haurtzaroan onera bezaren bizi izan deu. Gaur egungo gurasoak ebai. Eta bandikan guraso batzuk ebai lanketa hortan ebaude min horrekin, arri horrekin. Orduan da pixka pentsarazteko de gure hausnartzeko badakau guri historiotik. Baina biktima batek, erasotzaile izan da batek, banita garaian izan nintzen. Eta pixkat onarpen lanketa hori inberdala irutzei gizartekin berdeu da. Eta justo gaina gaztea dakaun indarra eta bar, ekintzaile sormen munduan eta bar, baloriak transmititzeko garean eta bar, irutze zait indarra hori erabili berdala, zeba. Kalian ebai jazarpena badago. Kalean ikusi aldegu egora bat perfectamente. Herriko plazan, parkian, eta zure adoreare aldezu erakutsi. Zure horren parte zea, orduan gazteak edozein pertsonak kalian topatzea hau, ikusi net, kontatu tal. Zure horren konponbidean parte zea, orduan azkenean fokua ikarbizitza sortzeko irakasleak, ikastetxeak, gurasoak, ikasleak, eta bar, baina azkenean gizarteekin esan edozein adineko pertson batek bai parte hartu aldezak edala, honi aurriteko. Gainera, honek ez du hasiera eta bukaera zehatz bat, hau da, zuk eskola jazarpena jasan balin baduzu ondorioek luze iraun dezakete, eta agian bere garaian ez zinen ausartu zerbait egitera, eta urte batzuk beranduago hitz egin nahi duzu jazartu zintuenarekin ez, burura etorri zait, Julen Telleria aurkezle eta kazetariak duela pare bat urte edo idatzi zuela, 30 bat urterekin, iritzi artikulu bat esanez, berari bulina egin ziotela, eta bulina egin zioten horietako batzuk orain bere kuadriako kideak direla, eta orain ematen zuela beak aurrera pausoa gaiari buruz hitz egiteko, ez? Eta aipatzeko agian, zu agian etzara oroitzen, ez? 10 urte genituenean, orain 30 dauzkagu eta etzara oroitzen, baina 10 urte genituenean, nik sentitzen dutzuk bulina egin zen idela. Eta hori gertatu daiteke, ez da eskola bukatzen denean, ez da gaia bukatzen. Zuk handik urte batzutara, eskubide osoz esan dezakezu, bire nik honetaz hitz egin nahi dut. Bai, eta gozada da hor, askatasun eukitzia esateko. Askatasun eukitzia lehenago behan du gore aldezu esan. Eta momentu hortan ez bazan
ateatzeko momentua gaia, eta ez ez txarra. Ez ez zertan bizi izunean kontatu zure testigantza. Zu barruti sentitzezunean, sentitzen modua, sentitzen pertsonaekin, askatasunez. Eta azkenian horre bai importantia da, eta oso eraikitza irutzen zait, biktima biziuna irekita gotia. Azkenian, mina egia da oso gorra da, bakoitzak modu desberdina mateu, ni nire filosofiatik itet lana, eta nire irutzen zait, azkenian beste pertsonak errespetua adierazte bauta bar, zuk askatasun aukitzea irikita gotia nahizun limiteaino. Mugak nahi baituzu jarri joe, honeaino jazte nahi. Horitzapenak irabazit, eta ezin diotu hain beste modu eta ikusi. Bale, librezea, esken minoi da, injustizi bat, jasan ezin bat. Baina irikita bat zaude, zeba ikusi behar dugu hoi gaizki. Zeba, eta askotan bai itxi itea, esatezu ez nahi hau intzian, erasu dintzian hau eta intzian, deukiko pertsonarekin herremana. Baina ni pentsatzet pertsona horri benetan ite bai ondo, biktima horri, zer da horren kontra esateko? Zergatik ez, hori da. Hemen kasu asko daude, forma asko hartu ditzakelako indarkeriak eta pertsona bakoitzaren egoera desberdina dela. Zu okerrez banago 9 urterekin hasi zinen jazarpena jasaten eta gerora erabaki zenuten familian herriz aldatzea. Bai. Zuk familiaren babesa izan zenuen beraz. Bai, nik horri zantzan hartu eman bat. Hau da, zuk kontatu, komunikatu ziren hoi. Eta nire bueltan eman hon. Baude kasuak, ez. Oburuak leira ziteizu pentsatzen, karo. Txibata dituko ez dakize, eta oso komplexua da. Eta hartu eman horrek, indiana da loratzen lagundu. Gaur egungo, nik ez banu loratuko, ni gaur egun nintzen ongo iteten proiektu hau egiten. Eta hoi importantia da, egia esan importantia da. Eta importantia da, zuk ematezunean zure laguntza, ez pegatzia esperantza ide, aber kontatzeiten abertal, horrek galdu hau etu pixka naturaltasunetik. Azkenean nik ustet agobiatze eguna da, egotia sentimenduak inde eski joa barrua, ez dakize, pixka jute batzea sentzazio horrekin de salvavidas, ez. Junbertzea hazi txikia bezala jartzea, eta badoratzen hazi txiki horiek, intentzio txiki horiek, horrek etorkizunean indarra eukiko, eta ni pixka nire testigantzan hoi sentituet. Eta hoi izan zan asmatu inon kontatzen, eta beti azkenean batea ongea horrekiko orduan, ni bizieten gauza da, baino behaieren ekin mina bizi zuen. Orduan azkenean gehorai prozesu guztia akompainauta sentitzezea. Orduan goza da. Zer sentitzen duzu orain eskoletara joaten zarenean eta hitzaldi baten duzunean honen inguruan, zure proiektuarekin, formakuntzak ematen dituzunean eta beste aldean aur horiek ikusten dituzunean? Bira, nik asko disfrutatzet. Zeatik ni nire testigantza hartu nun nire dokumentala abia puntu bezala eta ez da bakarrik hitzeitetela bai egorak ikustea nahi nu dokumentan konektatzea gaia. Eta laguntza euza, realitateekin konektatzea, eta gero gaina jutezea, eta ikuste izue pertsona ez da impacta huiteie. Eta borobilan eseitzea garrantzia handia mateiot, hor benetan sortza giro intimoi, eta kontatzeituztenean gauzak netzako da opari bat. Eske ja hotxa ematen nahi dira behaiek, eta igual momentun biktimatek neharra iteu, baina eske neharra ite nahi da, teatzen nahi da, o erasotzaile bateok bai neharrain izan du, eta nik horre ikusit esperantza deske hau da bidea, atein berdue, behin emozio horiek, behaimenetako pertsona dira, behaimenetako bihotza atera alizateko. Edo no da eskatzei zuen haudekoa, ez dakize gora dakau eta ez dakigun da kudeatu. Eskitzeiten egia. Eta pixkat saietzen ez, nizentitzen ez kanal bat, pixkat ikastetxeio laguntzeko de, bira, hau komentaude, bakizue pixkan hundikan bultza, egunerokasunez, azken irakaz daude egunero behikin. Eta formakuntzan berdin, inun 2 eguneko formakuntza bat, eta lehenengoko eguna takeo, bigarren saioa buelta honitzanen, ni pixkat zenien kontatzeko lehenengoko saioa ibegira nola sentiuzian, aste hortan. Eta esan ziren ume batekin itzein eta gertu hau intzait, itzeitea eta jo iratik izto ondo sentiu nahi kontatu izana, eta eske
horta dijoa gauza. Eta eskatzen zuenean igual besarkada bat, kaletik angeo topau izan ditu, eta gehiago izan dik kalean, eta hor kontuatzen ez, eski, hazi txikia jartze dijoa, eta hazi txikia izu jartze zuenean, zure bueltan jasotzen ikuste zuenean, pues, indarra matezu, proiektuakin, lanakin, horra segitzeko. Ze polilla eta ze ona eta ze beharrezkoa egiten dezun lana, uztaian jaso genuen albiste bat, nik uste biskat hautsak arrotu zituena, zela, 150.000 euroko kalte ordaina eskatu ziotela Bilboko eskola bati, bullying kasu batean, ez egiteagatik. Familiak salatzen zuen eskola, beraien aurrak bullyinga jasan zuelako, eta ikastetxeak ez zuelako ez ere egin, eta orduan, kalte ordaina eskatzen zuen, eta uste dut dela, Espainiako estatuko kalte ordainik altuena, edo eskatu dena. Zenbaterainoko ardura daukate ikastetxeek? Ezki hor dago gatazka, ez? Oie dia zapalkuntzak. Zeba ez hona hartu eta errexoin gauzak. Gauza ez da junbertzea da, dena jakin berzu da noda konpondu. Ezki hau ez da batek konpondu aldun zehoze. Eikar bizitzan bat sortu berdeu. Komunikabide, komunitate batek nereki berdun konponbide bada. Gauza da zure azitxoa jartze bazu, bestia jartze dau. Baietz zapalkuntza gutxegon, baietz errexo jun gauza. Eta orduan, karo, nahi pena batet, odako estremotaino iritsi berri izatea. Zabarreko haimin gehiora egiteu. Zoak izaran guraso egintzako, umeentzako, behain kasua ikustia, horraino, benetan, oda iritsi berrika gaina gehiago, gatazka gehiokin, konfrontazio gehiokin, apena bada, azkenean da, behin irakasle batek esan zion, eskeztak izein, eta esan nion, bera, ez bakizu zein, adezun omen nahi da, kontatu norbaiti. Eta hor ja izea zure zehose jartzen, isilpean gatzea zea, gaizki. Beste aldetikan, zigorra jartzeana, nik zigorra jartzeanakin, nire hausnarketa da kontuz. Nik oengoz komunikazioan lanan bitartez erasotzaiekin tare bai, sana, pixka zapaltzen, egoera zailtzen egon dian pertsonekin komunikatu nahi zenean, komunikazioan bitartez, komunikazio erekitzen bitartez, aberasgarria irutu zait esperientzia orduan. Nik ustez zigorra hitza gogorra da, zigorra baino zer, osasun ez zigor. Ikusitu zigorrak ez dakana zer ikusirik ikaskuntzakin gaiakiko. Eta helburua izan berdu horrek ikastia gaskin du da. Ez ze bai horren kanpu sentitzea o konfrontazioa sortzea. Orduan nik ustez irakaslea ikastetxei favorea tengo zira esatia. Hau dakau eta ez dakiguno da. Eta daguntza eskatu. Eta hortik bideratu. Orduan zoritxarrez hori da gertatzen, baina ni beti saiatzen ez odako gauzak hartzen aukera bezala. Ikusteko bale hau gertu da zaldeuen. Komunikatu eta ditzein hon hartu. Eta horien adibidean bitartez ikustea garbi, noaino idan iristen gauza. Orduan, segun hori hartu deun, aukera bezala hartu ikasketa bezala hartzeko eta reparatzeko. Irati Galardi Lizarraga eskerrik asko gurera etortzagatik gaurkoan. Ikasturte hasiera izan da guretzako gaurkoa eta gai ezin hobea eta ditu ezin hobea gaiaren inguruan hitz egiteko. Entzulei esango diogu, zerbait gehiago jakin nahi balin badute edo zurekin harremanetan jarri nahi balin badute, Instagram bidez egin dezaketela adibidez, ezta? Hoi da Instagrama edo posta elektronikoa bai. Baina Adore proiektua da, eta hor itetena modero iketzai batetik aiai transmititu, daude nire proiektuak, daude kolaborazioak, eta azkenean da, edikar sortzea, honi irten bideat ematea, eta ere ikitzea mundu berri hobeago bat denontzako. Egin dugu entzuleok zazpigarren denboraldi hontako lehenengoa, Irati Galardi Lizarraga mila esker, eta laizzer arte, egongo gara eta topatuko ditugu aitzaki berriak. Goiuri ez Izarandia, guk bi harremen itzordo izango dugu goizen, Julen Goikotxo Arbegozo izango da gurekin, June Romatetik Barguren, aste pare batean kale egingo diguzu, atzerritik eta giro interesgarrietan gainere biliko zara. Eta uste dut giro interesgarri hoietatik ere edango dugula bigarren kafea. Ondo lortzen duten biltzea, baina galesen ere egongo naiz eta hori interesgarria izango. Entzuleok, Naskerren bide lagun kantu honekin agurtuko zaituztegu gaur lehenengoa, 1016 egin du bigarren kafeak, bihar goizeko 10
jarretan, hementsi izango gara zuekin, bigarren kafean naiz irratian. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.